Gaurkua da, 5. saioa, eta horrela jarrita zer da esnea alabeia oso galdera tontoa da, baina ez da hori galdera, hobeto xeo formulatua balego, da, behi esnea edo esne behia, ez, orduan, behi esnea, nola esnea dan, hemen esnea, hemen botila bat izateke, eta esne behia nola behia dan, hemen behi bat izateke, baina kontua da, hori, zer dan, hitzelkarketa da gaurko gaia, ez, orduan, gaurko gai honekin, hitzelkarketarekin, lehenengo ikusi gendun ondare lexikal zaharra, bakizute, euskerazko hitz betikuak, 2 ikusi gendun maileguak, ikusi genitun, 3 ikusi gendun eratorpena, 4. kale ingendun salkapenuntan da euskaltzaindia ikusi gendun, eta 4. gaurkua da hitzelkarketa. Bueno, hitzelkarketa da oso baliabide ona, hau nola izan, asmatu behar dute. Hola. Ustedes pueden deslizar. Vale, bien. Hitzelkarketa oso baliabide ona da, euskeraz mila modu ematen dizkigulako, baina komplikatu ez da niretzako, baina nola esplikatzen dan pedagogia itia da pixka zaila. Orduan, hasteko daukagu, bueno, zer da gaur hitzelkarketa ikusiko dugu, euskerak berea duen baliabidea ikusiko dugu teoria bizka, eta gero ariketakin goitugu, mordoska bat, jake zuek baino jendiak ez ditun etxetik ariketak egiten, ariketak hemen ingoitugu, eta horreratzean dagoena da euskaltzaindiaren 25. araua. Beti araua euskaltzaindiak markatzen du. Nire ustez euskaltzaindiak askotan iten duen fallo txikila da pedagogi eskaxamarra daukala. Bialtzen ditu gaur ikusiko dugu, eta oso azkar pasako dugu, ze da izugarri arau kasuistikoa. Hau bai, baina hau ez, hemen salbuespena, hau bai, baina aukeran, baina zertan gelditzen, aukeran ematen badiozu jendiak ez du sekula ikasiko, horrela ez. Gero, irakurgai pare bat hor bat jarri nun, baina beste bat bilatu oso polita, Andoni gaina bersolariarena. Eta gero, gaixotasunakin eta ezurrakin segituko dugu hitzelkarketak egiten. Gero, horren demostrazio bezala ekarrien liburu hau, dagoeneko ezautuko dezute ez da. Bai, hau da, guk itzulia da, baina ez da guk itzulia dagoelako. Hor daudelako gaixotasunik guztiak eta jolasiako eta modu hona ematen dulako. Bueno, orduan, gaur ingo duguna da hitzelkarketa. Orduan, zer da, hau irakurriko dugu lehenengo orrialdea edo bigarrena bakarrik, ze gero izugarri kasuistikoa da, orduan, sarrera. Bueno, hau euskaltzaindiaren formulazioa da, orduan, espazizue errexea iruditzen, ulertzen dut. Hasierakoa ez da izaila, Orduan, sarrera. Maiz gertatzen da, kontzeptu, gogamen, tresna edo jarduera berriak adierazi behar izatea. Bide egokia du horretarako euskerak beste hainbat mintzairak bezala hitzelkarketa. Horrela eratuak dira adibidez lege gordailu, aditzerro, barne araudi, foru aldundi, irrati entzule, bozeramaile, idazmakina, ziurtagiri, zelula bakar eta beste mila. Horiek kontzeptuak oso ezagunak egiten zaizkigu gaur egun. Ondoko hizkuntzetan sintagma zabalagoen bidez adierazten dena azaltzeko ere baliabide erosoa dugu hitzelkarketa. Osabailobak zinera joan dira. Espainolez egongo duke, el tío y los sobrinos, autobusa bete-betea dator. Bete-betea euskeraz, errexagua da esatia completamente lleno, edo etxez-etxeko postaritza, casa por casa, edo, arrazoi sendoak ditugu beraz hitzelkartuen osaera idazkerak ongi ikasi eta zuzen erabiltzen jakiteko. Arreta berezia aztertu izan du euskaltzaindiak hitzelkarketaren esparru hau. 71an hasi zan ematen, azkeneko, hemen dago artikulu bat ez dizuet pasatu, baina oso artikulu polita dau diario askok egintzula Felix Ibargutxik, ezagutuko Felix Ibargutxi da periodista bat, lan handia induna, eta 2000 batian, intzun artikulu esanaz, 4. liburukia atera zutela, eta hemen daude, pasako izuen da izan ezkero, eta hemen daude Miren Azkarat eta Elizabete Perez Gaztelu, eta Andres Urrutia, eta 4. zein dan, Jon Artza ez dakit 4. zein dan, lexiko lef batzordeak, lexiko erizpiderako, garai hartan erizpide, esaten zen gero irizpide markatu da, lexiko erizpidea finkatzen, batzorde bat osatu zuten, eta beste gauza askoren artean, hitzelkartuen osaera egin zuten, lau tomotan. Orduan,
Geroztik, 71tik aurrera, lau bost liburuen ondotik, txostena, berariaz aztertu du Euskaltzaindiak Euskara Batuko Batzordean, eta kontuak izan dira, oso komplikatua da, eta orduan, ja, gainetik pasako ditugu ikusteko nola komplikatzen duten ikuste beraiek, osea, hau dena badaukazute etxian, osea, azkar xamar pasako dugu, Bat, esaten du hitz elkartuak noiz ze erabilpen eremutan erabili behar dira. Hombre, badakigu, baliabide indartsua dela, erderazko hainbat hitzarte euskeraz eroso eta laburra azaltzeko. Erdal izen komplementazio askoren ordaina esate baterako horrela baten du euskerak. Guraso elkarte, espainolez dago litzateke, frantsesez berdin du, espainola ingo dugu erresago egiteko, ez? Asociación de padres. Telefono zenbaki, número de teléfono. Garapen maila, nivel de desarrollo, zergabiltzailea recogedor de impuestos. Kontuatzen bazeate, espainolez, eta frantsesez berdin, da beti A de B. Eta euskeraz nola egiten du hau? Egiten du BA. Asociación de vecinos. Asociación euskeraz elkarte beti jungo da behian. Leche de vaca. Leche jungo da beti behian. Horregatik, euskeraz, bigarren esne behia da, eta behi esnea da. Hori da pixka bat, euskerak duen balioetako bat, ez? Aukera paregabea eskaintzen du oro bat, erderazko izen gehi adjetibo erreferentzial egiturak ordezkatzeko. Trabajo manual esateko, eskulan. Edo literatura oral esateko, hau literatura. Edo ekonomi teoria, gaur egun ez genduke ingo, ez genduke ingo ekonomia teoria, baina bueno, teoria ekonomika egiteko. Bide honi eutsi behar litzaioke orain ere alden guztian, erdal iz moldaera arrotzen menpekoegi bihurtu nahi ez badugu. Hombre, esan nahi dut, literatura orala egin nahi baldin badezu, edo esku lan egin ordez lan manuala egin nahi baldin badezu, baina euskerak ematen dizu beste modu hori hitz elkarketaren bidez, edo teoria ekonomiko egin nahi baldin badezu hemen, egin dezakezu, ez dago problemarik, baina ekonomi teoria, igual ekonomi ez da arrunta, baina beste mila izen adjetiboa egiteko, erreferentziala egiteko, euskerak baduela bi izenez egiteko modua. Gero beste eta hau bai oso importantzia da, eta gutxienezkoa da duandua, zati jarri du Euskaltzaindiak duandua inok, ulertzen zu sanskritoko hitz bada. Hola jarri dute, ez? Era berean bikoteak izendatzeko duandua elkarteak ditugu egokienak. Erdarazko los hijos, o les enfants, los reyes, edo le roi, edo los padres, le pagan, esa moldeen, hau da, bikotea izendatzen duten izen ordai jatorrak, euskeraz ez dira semeak, baizik eta seme alabak, edo ez dira erregeak, edo erreginak, edo aita amak, eta olakoak dira euskerazko hitz generodunak ikusiko ditugu gero, nik usteet modu erresagoan esplikatuak beste bideo batean, ez? Eta askotan, eta hau, bere mugak esaten du direla, Euskaltzaindiak berak esaten du, askotan, eta legoki balia daiteken hitz elkarteak ere baditu, ordea bere mugak. Osagaien arteko erlazio ilunak direla medio, esaten du, nahiago lukela unibertsitateko irakasleak, baino, edo merkatuaren bilakaera, ez merkatu bilakaera, baina hori gusto kontua da, osea, gero ikusiko dugu Fernando Rey, medikua eta itzultzaile finak, horri buruzko artikulu, tordila, hau pasako dugu ikusteko hizkunturako txaldaketak badaudela, agaltzen dutenean, edo begik bete egiten dunean, edo ardik arte egiten, ikusiko dezute, hirugarrena a galdu, edo ez, guk gauza esaten dugunean gauz, eta eliza esaten denean eliz, eta horrelakoak, Gero, berrelkarketa ikusiko dugu, guztiarekin, banan-banako idaztara. Orduan, ikusi ze komplikatuak da, esaten du. Bereiz idaztekoak diren hitzakot. Eta aposizioak ez dakiz zer, guk ero esplikatzen dugu, baina gero hasten dira salbuespenakin. Gero, marrarekin idaztekoak diren izkartuak, nolakoak dira gorri-gorriak ez dakiz zer, baina derrepente salbuespenak, loturik idaztekoak direnak. Marrarekin edo bereiz, marrarekin edo bereiz egiten bali badezu, ez du ezertarako balio marrak. Edo orduan, hemen da, Euskaltzaindiaren araua azkar xamar pasatuz, hemen dago. Hau da, ez dakitzen bagarren horri aldean zuenean, baina bereiz idatziko dira batzuk, marrarekin idatziko dira beste batzuk, eta loturik idatziko dira. Zer, marrarekin edo marragabe, marrarekin edo loturik, eta ez dakitzer, horreginezako ez du ezertako balio. Orduan, bereiz idatziko dira aposizioak. Gero ikusiko, lasaiago, ez dut uste merezidunik, ze, hasiko gero lasaiago. Aposizioak, por ejemplo,
ibai asko daude, baino Arga izeneko ibaia, mendi asko daude, baino Aralarri izeneko mendia, horiek aparte dira, aposizioak dira. Izen konkretua, izen arruntaren aurretik ematen danean. Egin, eman, hartu eta eragin aditzekin, baina adibidez, hitz eman, ja, ez da horrek jarri gorriz, hau da Euskaltzaindiaren araua, baina geroztik, hitz eman juntu ematen du Euskaltzaindiaren hiztegiak. Ordu ja, lehenengo salbuespena. Etxez etxe modukoak, hau bai, hau derrigor, lehenengoa deklinatzen danean, etxez etxe, etxetik etxera, edo etxean, horako gauden bi aldiz izberdina, baina hau deklinatzen danean, ezin da marra jarri. Edo egin berri modukoak, baina lehenengo salbuespena, jaio berri juntu da. Orduan, bueno, mai gainean gizako bai, posposizioak, horiek ere aparte. Bigarren osagaia bila edo eske edo falta direnak, horiek ere aparte. Eta lehen osagaia erdal, euskal, giza eta itsas, hau ikusiko dugu beste bideotxo batian, askoz ere, beste PDF batian erraxago. Eta gero, azkenekoa, lehen osagaiaren amaierako A galtzen denean. Biologia azterketa, gaur egun ez da olaiten. Libre da, baina gaur egun inok ez du gomendatzen biologia azterketa egitea. Gaur egun, edo biologia azterketa, edo azterketa biologiko. Vale. Gero, marrarekin noiz idatziko dira, idatziko dira bikoiztapenak, gorri-gorria bezalakoak, edo apurka-apurka bezalakoak, edo seme-alabak, esan ikusitugu leno generikoak, barra-barra horiek onomatopeiak dira, plistiplas eta bar, eta gero, noski, Gernika-Lumo edo horiek ja izen propioak dira. Eta azkeneko ikusiko duguna, dea loturi noiz idatziko diran, jarleku moduko elkarteak, dira aditzerroak egizena. Jartzeko lekua, borratzeko goma, ziurtatzeko agiria, ziurtagiri, borra goma, idazmakina, olakoak denak, horiek juntu dira. Edo aldagaiz bezalakoak, bukaera oso bereziak, ezin, edo erraz, edo bera, edo. Odolustu moduko aditza elkarteak oso gutxi daude, indar galdu, bizi berritu, azpimarratu, horiek askotan ez dakizu gainera eratorriak diran edo komposizioak diran. Gero gile zain, baina horiek guk, nik egun ustet, gil eta gile horiek eratorpen bezala kontatu genituen, orduan ez dakit zertara datu zeren hemen sartzea Euskaltzen hitzelkarketan. Edo aldi buru, denak ez dira elkarteak gizonez, baina bueno. Eta gero, lehen osagaia aurre, azpi eta gehituen izen elkarteak, baino sartzen baldin bazea Euskaltzaindiaren hiztegian oso gutxi daude. Aparte, loturik idatzi beharrekoak, adibidez, espainolez bukaera hori aurre bezala ikaragarri, modan ez, oso komodoa da. Aldeatzen da konstituzional, batek asmatzen du prekonstituzional, eta inori etzaio okurritzen, hau juntu behar ez du nik. Eta gero, juten ze Euskaltzaindiaren hiztegira eta konstituzional ez dago, are gutxiago egongo da aurre konstituzional. Orduan, esatea aurre loturik idatziko dela, bai, baina sartzen ze Euskaltzaindian, zenbat dauden aurrekin lotuak, eta oso gutxi daude. Orduan, karo, esatea lehen osagaia aurre, azpi eta gain, beha ze importanteak diran guretzako subklabio esateko azpi hartu, eta subklabio bezala, occipital, subparietal, daituzun asmatu guztiak, eta gainekin berdin, supra, edo superciliar, ez dakiz esateko, horietan hasiko gineak egiten gain ez dakizer, eta zein gorgien duke, gain begi, gain betile, gain ez dakizer, gain ez dago orduan. Euskaltzaindia pixka trampa egiten du esaten dunean, lehen osagaia aurre, azpi eta gain, teorian euskerazko hitz zaharretan, baliteke, loturik idaztea, baina gaur egun salbuespenak daude, beraiek ez direlako ausartzen esatea, ez dakiz ejemplo jarriko izute, baina espainolez konstituzional, okorutzen bezala, euskeraz guk esan guk ingo genduke inolako problemari gabe aurre infartu, adibidez. Ez dakit existitzen dan entitate patologiko bezala un preinfartu, baina pensatu badaukagula un preinfartu, ez da? Bordun, infartu daukagunez, indezagun aurre infartu, joan Euskaltzaindiari esatea aurre infartu, esango izu, hori ez da lainun idatzi, ez da idatzi, baina idatzi behar baldin badet, nola idatzi behar dut, orduan, hemen jartzea oso ondo dago, baina jartzen baldin badiozu idatzita tipo bati aurre infartu, igual, berai emango dio infartua benetan, orduan, horregatik pixka bat peligroso xamarra, bueno, gero, kasu berezia ia bukaera oso polita da, baina ikusiko dugu beste bideo batean erresago eta polikiago, Eta hau bai, ikusteko dauzkagu hain jarriak bi irakurgai,
Zainik irakurriko ditu, baina zuek ere nirekin batera irakurri balin badezu edo. Dia bi irakurgai oso politak, bata Fernando Rey da mediku bat, nire kintakoa gutxi gora bera, Nafarra da, medikua da, eta itzultzaile, primerako itzultzailea, eta beti iten ditu olako artikula beste baten ere erakutsi nizuen, eta hau da, tipo bat, izugarri punta, gero beste bat ere badukat bere beria, gaurko saiorako, oso gauza politak eta oso tentuz idazten ditunak. Orduan, honek egiten du artikulu bat, esanaz, aur psikiatra bat. Maiz, mila tokitan esandako eta idatzitako gai bat ekarri behar dut blogera. Bueno, 31 eskutik bloga nahi baldin bezu apuntatu aparte, hor interneten dago, da blog bat, zuentzako igual, nahi asko gozatzen zaite, eta beti ditu, baina igual gauza batzuk ez dira medikuntzarekin lotuak, beti euskerarekin lotuak daude, baina bai itzulpenarekin, inteligentzia artifizialarekin gaur egun, edo literaturarekin, baina Fernandonak beti dira oso politak, 31 eskutik izan du blogak. Maiz bilatokitan esandako eta idatzitako gai bat ekarri behar dut blogera. Ez da beraz oso gauza jakingarria, baina lehengo egunean gure lantokian aditutako esaldi batek berriz kontua berrituta, hemen aipatzea merezi zuela irutu zitzaidan, adibidea aski adierazgarria delakoan. Haur psikiatra bat aipatu zuen batek, eta salto moduko zerbait sentitu nuen bularrean. Badakit logika erabiliz gero ez dagoela nasbiderik. Gizarte honetan adoleszentzia izugarri luzatzen ari den arren, haurtzaroa laburtzen ari den arren, badakit pixka bat pentsatuta, ongi ulertu beharko nukeela, baina susmoa dut, ez ote den gertatzen ark esan zuela, beharrik badakidan erderaz, bestela ez nuke zure euskera ulertuko. Infantil adjetiboa agertzen den aldiro, izen elkarketaz eta aurritzaz baliatzeko joera badagoela jakin ezean, ez da bere erakoan harrapatzen. Ez nik behinik behin. Hori esaten du Fernando Reyk, itzultzailea, medikua, eta esaten du hala ere aur, ikusten duzu, esaten dio nere buruari, bazeudek beste batzuk aixe barreratu dituanak aurtzaia erderaz ere, erabiltzen ditek Nafarroako herri erdaldunetan. Atera kontuak, bai, baina kostatzen zaidan bezala adibidez aur parke bat irestea. Kostatzen zaion baita aur parke bat irestea, ez dakit, hola esan da, orduan, segitzen du. Ohitura eta erabilera kontua da, segurazki, bi hitzek sortzen duten elkarketa noiz dagoen fosilizatua, bi hitzak noiz dauden oso bateginak. Automatismo batzuk lagungarriak izaten dira, baina beste batzuek jakina kalte egiten digute. Bitartean nik, eta gehienok nik uste, pasatu indala Fernando, nahiago dut deklinabidea zizkiez baliatu. Naturalago egiten zait aurrentzako parkea, aurren parkea, edo aurren psikiatra pediatrikoa. Psikiatra pediatrikoa, nahi baldin badezu ulergarria da, baina aurrentzako parkea beharrezkoa da, aur parkea, edo niri behintzat ez zait iruditzen, baina gogoan dut, orain dela urte mordoa, nola harritu nintzen, hau beste kuriosoa da, nola harritu nintzen Euskadi Irratian kirol berriak adituta. Eta orain kirol berriak. Zinetan, aldi hartan, azken urtetan sortutako kirolez hitz egin behar zutela uste nuen. Ohitu naiz orain. Behar bada nire buru zurruntasunak ere badu zerikusia, baina tira. Nik oraingoz nahiago kiroleko berriak. Ez ziren noski deportes nuevos, baizik eta nuevas sobre deportes, edo albiste, kirol albisteak edo kirol notiziak balira bezala. Oso netzako txispa handia duka Fernandok idazterakoan. Zailtasuna are handiagoa da hitz elkartuetako azkena adjetibo zein izen izan daitekenean. Hor dugu betiko adibide hori, noski, hau bai. Aur saltzaile bat, hau da, saltzen lan egiten duen aurra, aurrak aldi berean saltzailea da aurra, baina denda baten lan egiten du, saltzen, aur saltzailea, edo aurrak saltzen dituen pertsona. Aur saltzailea, aur saltzailea. Bakarren batek esaten zidan hori aixe konpontzen dela marra erabilita. Kirol berriak marrakin, aur psikiatra marrakin, aur saltzailea ez horrela baizik eta. Horrela, elkarketa horiekin ohitu bitartean. Baina elkarketa horiekin ohitu bitartean edo ditxosozko marra hori ahoskatzeko moduren bat asmatu bitartean, ni beste bideren bat bilatzen saiatuko naiz. Eta arrazoik ez zaio falta. Euskeraz, nik uste inok ez degula berdin esaten, nik uste, hau eta hau. Nik uste dut, hemen bi hitz dirala, ez degula, kontzeptua dakigunean zesan nahi dugun, hemen bi hitz daude, eta hemen
ez dakit segundu bat o segundu erdi bat edo espazio txiki bat uzten diogula, ez degula esaten aursaltzailea, baizik eta hemen esaten degula, bai, aursaltzailea, traficante de niños edo vendedor de niños, esklabo, tal, esklabista, eta hemen ordia esaten degula aur polita edo aur itxusia edo aur ez dakit zer bezala aur saltzailea. Gaut, orduan, hor Fernando Karazoi du. Baina, klaro, hortik esatea, ezin dala ez du esaten, baina benari koste egiten zaiola, eta bar, eta hemen nahiago dula aur parkea esan ordez, edo aur psikiatra esan ordez, nahiago dula, bueno, ikusten ez, oso artikulu, horretik jarri, artikulu, ordu Fernando noski marraren aldekoa dela, baina baditula egun batzuk, eta hemen da bestia, hau Andoni egaina, oso nahiko berria da, bestia, ez dakit noizkoa, aspaldikoa da, baina beti gorde izan dut, 2014koa, baina beti gorde izan dut polita dalako, hau Andoni egaina. Joan zen igandez, ibilaldi gidatu bat burutzen ari ginela, baiurtea eta ezurtea aipatu zizkigun Jakob Errekondok zagarrondo ez ari zela. Jansagarra ere bai, eta berandu zagarra, edo goizagarra. Errekondo da bera ere deituraz. Jakoba Errekondo, Umetan ikastolan lursagarra deitzen genion patatari, eta zaingorria azenario, nik lursagarra bai, nik zaingorria azenario hori ez diot sekulo. Zuik ikastolakoa zeak, arazi? Ez, zu bai, ez da ikastolakoa. Nik lursagarra deitzen genion patatai, baina nik zaingorria azenario hori sekulo ez diot. Bai, Andonik igual, bai, Andoni ni baino gazteagoa da, eta Zarauzko ikastolan pasatutuko da, bakilun txitxiburduntzi deitzen ziguten etxean egon ezin da jira eta buelta genbiltzanean. Poko pasientzi, ez dira delakit zerkartuak, edia oso poko pasientzi deitzen zion amak adiskide bati. Poko parrokianekoak badira Gipuzkoako herri batean, eurien dendan bezelo gehiegi ibiltzen ez omen zelako. Endreda makila izatea baino hobe da. Lerdemerke eta tankera horretako beste ehunkaitz asmatu izan ditu Antionolariagak berri paper honen azken horrirako. Lanastoa gauza bada eta astolana bestea. Esku aurra gauza bada eta bestea aurreskua. Minbizia eta biziminarena euskeraz sortu den kondensaziorik ederrenetakoa da. Euskaldunok elkartzen ez dakigula askotan entzun izan dugu. Euskera ezin egokiagoa da ordea hitz elkarketarako. Zaharrak berritzeko bezainon berriak sortzeko. Dena segidan idatzi behar den, tartean gidoia behar duen, ala ez, eta horrelako kontuak euskaltzaindiak erabaki ditzala. Eta zuzentzaileek praktikan jarri. Hori ez da eskolari irakatsi beharrekoa. Potentzialitaterena bai. Andoni da beste ikuspegi bat askoz ere kuriosoagoa, ez, berak ikusten du euskerak badaukala lerdemerke bezalako, hau, uste, segurazki, Antionolariagak zakilistek asmatuzun, lerdemerke igual ez da ezer, bai, gero ikusiko ditugu onomotobiak pila daude onomotobiak, baina lerdemerke, ez dakit, badago, baina, bueno. Orduan, honekin batera, ez dakit paperek eta bazuten, baina, oso, bai, bai, eta, hau, poko parrokianekoak, igual berak entzun zion, baina, esa tienda, ez dakit tenda o taberra, izango zan, tiene pocos parrokianos, baina hortik euskerak asmatzea poko parrokiano, pentsa gainak ekoak, Julianekoak bezala, ez ekoak bat den, poko parrokianekoak badira, Gipuzkoako herri batean, dendan bezero gehiagin. Orduan, hemen daukat kuadro bat, baina ez dakit paperik baukazuten, baukazu papera? Bai, eta boligrafoa ere, bai ez. Orduan, ia hartu berriz jarriko izuet, atzera, eta ia minutu batian, zenbat hitz elkartu, tokatuko zeizu ariketak joitia gaur, osea, kaber zenbat tokatzen. Nik jarri ditut zuluak, ez dakit delak betetzeko gaina zenbat jarri dituten, baina asmatu, emango izkitzuet, barkatu. Emango izkitzuet, pare bat minutu, Bat, bi, hiru, lau, hogei, baina igual ez daude hogei, Nola imatu inatzea, bale. Barkatu? Hau ez, ostra, gaizkin, beti bezala ni hori da, hau, bale. Kontua luki, honek ez ditu lehiazten marrakin, Barkatu.
Biztazo batian, oza, harrapatzen zituzuenak bestela, adibidez, hau beste bada. Baina honek ez du marrarekin egiten, baina, bueno. Gaina, artikulu hau ez dago eginea, ni nahi eten artikulurako, hau da artikulu bat, andorik iteitu, artikulu oso artikulu politak iteitu, Bueno, bai, bukatu, gutxi gara bera? Marisol? Gutxi gara bera. Venga, jun botatzen, abletxo, Txandaka, jun botatzen, ordenan da gutxireko. Jun botatzen, Marisol? Ibilaldi, oso ondo. Gero ikusiko dugu badian, nik ez dizut oso beti. Segi? Bai urte. Ez urte. Bota? Sagarrondo? Txon, apuntatzeko ni zu baino jansagar, bai? Bakatu? Berandu sagar, oso ondo. Goiz, zan da, bezat? Goizagar, bai? Bai, segi? Luzagar, bai? Errekondo. Bai? Zaingorri, bai? Txitxiburdunzi. Bai? Bai? Erdenberke? Ze polita dian horiek, izazke okurrituko sekula santan, poko basentxi, bai? Berri paper? Boi luzia da, poko parrokianokoak, bai? Lanasto? Bai, esan du, berri paper, apuntatu, bai, hemen dago. Txon, berri paper, apuntatu, Hau, berri paper, bai? Lanasto, bai? Asto lana, bai? Besteik, bakatu esku aurra, bai? Ezak nola idazten duen, ez dut uste ondo idazten duenik, baina, bueno, bale? Segi? Aurreskua, bai? Bai? Minbizi? Bizimina, bai? Baina, ez dakidan, baina, bueno, bale. Bale, a ber. Bai, a ber. Hemen atera zeizkigu, nik uste, a ber, ibilaldi. Bueno, ez dut esplikatu, baina Euskal hitz elkartuaren hitz esaten dugu beti, bi diralako, edo hiru ere izan litezke, eta ez dut denak izenak izan behar. Baina, unidade bat, beste unidade bat, beste bat izan liteke, o beste, bai? Babarrun erreusaia hitzelkartua da, baina beti da, hemendik ateratzen da kontzeptu bat. Ez dira bi hitz zerutik erortzen dianak, eta onduan gehatzen dianak, bezik eta zerutik erortzen dian bi edo hiru edo X izen horiekin, sortzen da beste kontzeptu bat. Haur eta psikiatra munduan badaude beste 1000 hitz, baina haur eta psikiatra erortzen dianian, haur psikiatrakin sortzen da kontzeptu bat, beste bi hitzik sortzen zutela, ulertzen dira zute, ez orduan. Ibilaldi. Ibili bada zerbait. Eta aldi, baina aldi ezote da aurrizkia, kesnarazizkia. Nik uste gehiago dala hau ingo genduke eratorpena. Bai urte, por supuesto, eta ez urte. Karo, gero ikusi behar da, ze esan nahi duten. Bai urte da, seguraski, baserritarrentzako, hoi da. Bai, baina hori da, baina zu hortadak izulako, baina nik zer jakin gabe, bai eta ezekin, sagarraren kasuan, baina izan liteke beste gauza batzutan, bai. Sagar ondoa, bai. Bueno, ondo, egia esan, kasi atzizkiare izan liteke, zekan madari ondoa, intxaur ondoa, baina, bueno, hau egingo genduke, hau bezala, pixkat zalantzan, jansagarra por supuesto, berandu zagarra por supuesto, goizagarra por supuesto, lurzagarra por supuesto, hoi guztiak. Eta noski, ez esango dezu, zagarra dala atzizkia, zagarra hitza da. Bakarrikan, segun batekin jo besteakin, eratorria sortzen ditu. Errekondo, bueno, ez dakit ondo
Bai, baina gaina errekondoa apellidua da, osea, que, baina, bueno, izan liteke, nahi eta jarri du, Zaingorri, por supuesto, baietz, txiki ez dakit zer zan, zein zan txiki? Txiki burduntzi, bai, bueno, baliteke, ez dakit oso ondo zer dan txiki burduntzi, baki tresna badala, baina ez dakit oso ondo zer dan, endreda makila, ez dakit da, baina polita askoa nola dan, onartuko dugu baietz, egon ezina, hau da betikua, egon ezin, edo ezin egona, ba ez dakit oso ondo atzizkia da edestan, lerdemerke espada nik baiezko ematen diot, onomatopeia oso polita, poko pasientxi bezala, berri paper, por supuesto, atzizkia dala, poko pasientxi, hauztakin zein zan, lanasto, bai, lanasto bakiztu ez zer dan, ez da, osea, laneako tresna bada, laneako makina, eta asto lana, por supuesto, bai, esku aurra, baina, bueno, gaizki datzia dauka, esku aurra ez da hola, ez dauka atxeik esku aurrak, Eta aurreskua ere, ez da aurre, ez du esan nahi aurreskua haudanik aurra eta eskua, aurreskuak beharko luke dantza. Bai, hori da, baina orduan, esku aurronek eta aurreskua nahi eta inditu atxeak sartu du honekin egiteko, baina aurreskuk ez dauka atxeik, eta esku aurrak bai, nola zidan iten izjokuak, lanasto eta astolan, minbizi eta bizimin, eta pixkat pasein zaio, eta esku aurrak aurreskuakin lortu nahi izan du, baina ez. Esku aurra da palma de la mano, aurrek hor daukatxe, eta aurreskuak da aurra, baina aurre aldetik eta eskua, atzeskua badagolako. Baina biak dira itzelkartuak, minbizi eta bizimin. Bizimin, ez dakit oso ondo nola itzuliko nuken, minbizi bai, baina bizimina, ganas de vivir, edo, molako zeretzen oso. Orduan, ikusten dezute, dia bi artikulu, biak nik uste dut, bi artikuluak daude, biak daude nolabait esateko izelkarketaren alde, baina Andonik pixka bat jokatzen du gehiago, jokatzen du pixka bat, hau, titulua nastu inaiz, nita anak ez duzen duen, kendu 25. araua izelkartu erosaka, eta jarri itzelkartuak, hau da, nolabait itzelkartuak, uzeitik ematen gendun esplikazio bat, ez? Orduan, hasiera hau Euskaltzaindiarena da, eta horretik nastu nintzani, eta hemen hasten gea, gure itzelkarketarekin. Orduan, hemen gauza bera esplikatuko izuet, o azalduko izuet beste modu batera, nik usteet modu erresagoan, eta gero ikusiko ditugu bideo edo Euskal Herriko Unibertsitateko bideo batzuk, eta hor ondikan hobeto ulertuko ditugu. Orduan, zer da itzelkarketa? Definizioa. Morfema lexikal, hola formulatu gendun, baina izan du hitz autonomoak elkartuz, elementu lexikal berriak sortzea ahalbidetzen duen lexiko sorkuntzarako bidea. Bi hitz elkartuz, ez du esan nahi izenak behar dutenik derrigor, beste hitz berri bat sortzea, beste kontzeptu bakar eta berri bat sortzea, ahalbidetzen duen lexiko sorkuntzarako bidea. Baina bi osagaien artean harremanen bat egon behar du. Ez dira zerutik erori diran bi hitz, eta bi hitz horiek juntatzen diranean, alako harreman bat sortu behar dute bien artean. Adibideaz, diferentzia da buru eta handi eta buru handia. Edo mutil eta zaharra eta mutil zaharra. Edo emakume sendagilea eta emakume sendagilea. Edo aur saltzailea eta aur saltzailea. Kasu hauetan, esateko modua besteik ez dago, baina hemen ikusten da buru eta handia, izan litekela eozein buru handia, baina gero buru handia beste gauza, ulertzen da beste gauza badala, ez? Ez bada, uste betu ulertzen galdetu bildurri gabe, osea, nik nola askotan esplikatu dituten gauza hauek dezako. Orduan, sailkapena, nolabait sailkapena egiteko, ez kasuik egin, gehiago batzuk ikusiko ditugu, hola esan da, edutezko komposizioa, ez dute zer ulertuko, baina jarriko ditugu beste adibide batzuk hemen, eta orduan jugo geha. Sailkapena, orduan, ikusi. Batzutan da komposizioa, batzutan da aposizioa, batzutan da posposizioa, edo izan da nahi hartua, baina bueno, komposizioa, izen komposizioa, digestio aparatu, bitz, digestio izena da, eta aparatu izena da. Odol transfusio, gauza bera, odol transfusio, osasun zentro. Normalean, esan dugun bezala lehenago, espainolez beti eta frantsesez beti izango da ADB.
Eta euskeraz nola egingo dan? Ba, egingo du BA. Eta guk, uzeik, esaten du beti, euskaltzendiak dauzka salbuespenak, horiek marra behar dute. Orduan, goikoak dira maila hortakoak. Aparato de digestión o digestivo. Transfusión de sangre, o de transfusio. Centro de salud. Beste batzuk, hauek konposizioa baina dira kopulatiboak, seme alabak, semeak eta alabak, zeruak eta lurrak, zuri eta gorri, gaur eta bihar, izen eta deitura, hortz eta agin, urdail, raia badauka, urdail eta esteak. Orduan, horiek normalean konposizioak euskaltzediak ere gotan, barkatu, amore ematen digu, horiek marra behar dute. Edutezko konposizioa, hau zer da, hola esan da, ez da ezer ulertzen, nik begi bakar, nik edozeinek begi bakarra du, horrekan eduki, eta orduan begi bakarra. Arbola honek osto zabalak ditu, orduan arbola hori osto zabala da. Torloju honek buru biribila dauka, orduan torloju hori buru biribila da. Edo makina hau edo lantza hau puntak zorrotza dauka, beraz, punta zorrotza. Gero, emango izkizuet olako mordoska bat, ale izue fotokopiare urrengoak ekarriko izuet. Ez dut prestatu, baina ekarriko izuet. Gero, hau oso tipikoa da, eta horiek ikusten dezute, batzuk marrakin diala, beste batzuk marrakin, hau juntu, orduan pixkat alde hortatikan komplexua marra da, baina, bueno, demorakin ikasiten da, Aditzerroa gehi izena, hau oso tipikoa da, jangela da jateko lekua. Erabili ere muzer da, erabiltzeko ere mua, borratzeko goma, idazteko makina, gidatzeko liburua, ziurtatzeko agiria, lanerako postua. Eta gero, beste zenbait, hau ja, zenbait honekin zezaten, ez du zarazen, doidoi, zehatz-mehatz, plistiplasta. Bueno, aposizioa. Aposizioa, beti eskubiti botatzen dana, ez da, oizkoa. Aditzak asko daude, etorri da bat. Arteriak asko daude, karotida da bat. Benak asko daude, kaba da bat. Vitaminak asko daude, baina C da vitamina bat. Eta normalean, ia beti espainolak alderantz egiten du. Kateterrak asko daude, Berman da kateter bat, zein da, zer sekula jakin, Eta doktoreak asko daude, baina Artola doktorea bat badakarra. Orratzak asko daude, orratz klaseak, baina benoiekt da bat. Edo jarabeak asko daude, baina bronkidiazina da jarabe bat. Orduan, hau ez dut eskubida, baina alderantziz da. Oizkoa da, aposizioa da, aposizioa hitz generikoak egiten du. Aditzak, edo kateterrak, edo doktoreak. Baina, euskera tradizio zaharrean nunbait, olakoak bazeuden, eta ez ditugu aldatuko, ez da esaten Luis Osaba, baizik eta Osaba Luis, ez da esaten kantuak esaten du Andre Madalen, ez da esaten Madalen Andrea, baizik eta Andre Madalen edo San Juan. Normalean aposizioa oizkoa, eta gaur egun gauza teknikoetan horrelakoa da, izela lehenbizi konkretua eta gero generikoa, baina artikuluren bat edo beste badaude alderantzizkoak. Posposizioa da, espainolak preposizio bidez erabiltzen duna de edo a través de edo por edo olakoak edo ante olakoak, euskeraz olako proposizioekin, ez dira posposizioa, ez dira preposizioak, olako formula ez dakit nola esplikatu, bidez edo barnetik edo ondoan edo barnean edo olakoekin, horiek eskubira jartzen dira. Eta gero, hau ere euskeraren oso tipikoa da, hauek bai dirala, hau ere badaukat zerrenda bat osua, Zer da artilea? Bada ardiaren hilea. Zer da eskuarea? Oso ondo ez dakit, rastrilea da, baina ez dakit esku eta are hori. Zer da galbaea? Garia, etzeko. Zer da otordua? Ogia eta ordua. Zer da bekaina? Begia eta gaina, betile eta orduan. Horiek, goikoak beharko lukete izan, izen konposizioa, baina hasieran marra behar zutenetikan juntatu dira, eta azkenean hitz bakarra balira bezala gelditu dira. Eta, ikusiko ditugu hori ezaugarriak, eroko berdinak dira, baina lasaiago ikusiko ditugu. Zer da izen konposizioa? Bi izen elkartzen dira beste izen bat emateko. Esanaiaren aldetik eskuinekoak du nagusitasuna eta ezkerrekoak horren esanaia zehaztu egiten du. Biak alderantzikatzen direnean esanaia guztiz aldatzen da. Askatasuna adierazpena, askatasuna. Zer da askatasuna adierazpena? Eskubikora begiratu eta da adierazpen bat. Zerena askatasunarena. Osea,
ez dakit, esango dizuenik, ez dakit, ze ejemplo, dela kulartzen zuten zer da, ez dugu ejemploa ez gela. Zer da adierazpen askatasuna? Askatasuna da. Zerena, adierazpenarena, justu alderantzizkoa da. Askatasuna adierazpen, behi esnea zan bezala, eta esne behia dan bezala, bata da adierazpena eta bestea askatasuna. Etxe usoa eta uso etxea. Zer da etxe usoa? Uso bat, badakigu usoa dela, eskubian dagolako, baina ez basoan libre bizi dana, baizik eta etxian, inguruan, domestika, o detu jozu nahizun bezala. Eta uso etxia da, usoa gordetzeko etxe bat. Hauxe da, hitz elkarketaren sailik emankorrela, efektibamente. Eta sortuko dira, ni hori ezaigua oain okurrituko, medikuntzako gauza komplexu bat sortzeko, hitzan dana jartuak asmatzen, garikin eta ardikin eta hartokin. Konposizio kopulatiboa da, eta bat dago azken finean. Juntagailu kopulatibo baten elipsiz sortzen den elkarketa da, dela pentsagarezak. Goiz arratsaldez zer da? Goizez eta arratsaldez. Zer da gazi geza? Aldi berean nolabait gazia eta geza dana. Zelar emazteak, bai zelarra eta bai emaztea. Elkartzen diren bi elementu lexikalak kategoria gramatikal berekoak izaten dira, normalean ez da izaten bat izena eta beste adjetiboa, edo bat adjetiboa eta beste aditza, izan litezke biak izena, goiz eta arratsalde, izan litezke biak adjetiboak, gazia eta geza, izan litezke biak berriz ere izenak, baina normalean ez da izaten, gazi emazteak olakoik ez genduke sortuko. Izenak elkartzen direnean, konposatua pluralean erabili beharra dago. Gazi geza singularrean posible da, baina senar emazte bat ez da. Edo goiz arratsalde ez da bat. Gaur, por ejemplo, ezaketik, zuek ikusten zuten txirrindularitza, baina, por ejemplo, txirrindularitzan gaur giroa izian kontatzen, eta izugarrizko ohitura dauka batek, Fermin Aramendik esateko, biarretzi, gaur biharretan edo biharretzietan edo, bihar eta etzi, ikusten du, baina berak automatiko pluralean egiten du beti, izenak elkartzen direnean, konposatua pluralean ebili beharra dago, eta zelar emazte bat, edo aitonamona bat, aitonamonak bi dira, eta zelar emazteak bi dira, orduan pluralean ebili behar da. Hau da, edutezko komposizioa. Luzatu nahi dut, askotan badirudi, ze tontokeria, baina ez euskaraz oso bide emankorra izan liteke. Ezkerreko atala izena izaten da, eta eskuineko adjetiboa. Konposatua ere adjetiboa izaten delarik. Adjetiboa denez, izenen baten esan nahi aldatzen du, kualifikatzen du. Izen hori, sujetutzat, kompositoren barreneko izan, orduan, esaten du. Federikok ahoa beroa du, hortik esan liteke Federico aho beroa da. Edo teilatuak egala zabala du, orduan teilatua egal zabala da. Hola esan da, duzu, bueno, ez da bide txarra, baina hasi pentsatzen, bakar jarriko bagendu, hemen, beroa edo zabala berez adjetiboaren partez hartuko bagendu bakar, ateratzen zaizkigula, alde bakar, unilateral, ele bakar, unilingüe, hau nahi bezu ekarriko izuet, beso bakar, manko, adar bakar, unicornio, begi bakar, tuerto, de un solo ojo, monocular, hau denak euskaltzen diren iztegian daudenak, gehiago asmatu litezke, nahi izan ezker, hori bakarrekin bakarrik, Luze jartzen baldin badegu, begi luze, hanka luze, belarri luze, lepa luze, mutur luze, mihi luze, eta zaizu, claro, igual, guretzako medikuntzarako ez dira beharrezkoa, baina oso ondo etorri litezke, ez? Edo motz jartzen baldin badegu, gauza bera, belarri motz, gero, ze esan nahi ematen zaion belarri motzek dauka zentzu bat pixka bat despektiboa. Gaur egun ez gendu, baina belarri motz, izan liteke persona bat belarri motzak ditunat, orduan belarri motzek balio luke esateko, besamotza, kaskamotza, neskamotza, pixka bat ez daukan, unik uste dut bazeukala despektiboa, baina ez dut aurkitu inolako despektiboa, jartzen du, muchacha jovencita jartzen du euskaltzen diaren iztegian, katamotzat, bera katamotza, nik olekasi numetan, katamotza, tigre da, pentsa, katumotza hori ze buelta hartu duen, katamotza tigre esateko, zuek ezakit gugumetan katamotza tigre esaten gendun, ezakit, baliteke, baina nik zen dizun tigre eta linze eta gato montez ere jartzen euskaltzen dian, linze eta gato montez, baina nik umetan, nik 72 urte euskat, gure garaian katamotza, eta tigre bakarrik esaten gendun, gau, elebakar, elebidun, bilingüe, bai,
ba, ele, bi, dun, bi, ele dituena. Ele bi beharko luke, baino, ba, bi ba, ez dago, eta orduan, azken finean, ele bakarra duena, ele bakar gelditu da, baino, ele bi dituena, ba, hau ez du galdu, eta ele biduna gelditu da. Ez dira simetrikoak, osea, ele bakarrak eskatuko luke, ele bi ko edo ezak, ele bidun, Bai, bota, hortako dago, Ez, hilotza zer da, hilotza beste gauza bada. Hilotz gilditu zan. Ui, nundi datorren ez dakit. Hola da, Osa, pentsa, hil, eta hoz, baina, atxe galdu du, baina, igual ez dakit, baina, apuntatu inguet. Bueno, gero, boligrafa emango jazu, gero, hilotza apuntatzeko zer da, ez dakit oso ondo. Baina, bai, ondo dago. Bueno, gero, okerrekin ere asko daude, betoker eta ez dakit zer, hankoker, muturroker, txapelokerra, zabalekin ikusi dugu osto zabala, baina esku zabala ere bai, buru biribila, puntazorrotza, Eta gero ikusiko ditugu, segingo dugu pizkat. Osea, denun pizkat ikusteko, eske jendiak ikusten ziren du, bueno, kuriosoa da, Federico Kao beroa du eta Federico Ao beroa da, eta teilatuak ekal zabala du eta teilatuak ekal zabala da, baina ikusten dute pila daudela, ez? Bueno, aditzerro gehi izen tipiko komposizioa oso gaur egun, bueno, iten ditugu asko konturatu gabezea egiten. Batzuetan zalantzaren bat eduki daiteke, konposatu bat sail honetakoa, ala izen komposizio sailekoa ote den, baina bosta jola zaigu, osea, dantzalekua zer da, dantzatzeko lekua, edo dantza egiteko lekua, edo dantza eta gehi lekua, baina, bueno, dantzaleku, hori da, edo, pila edo jaio berri ulerterraz, betikoak. Ikusten duzu jaio berri hor juntu dago, eta lehenago zan digute aparte behartzula, baina, bueno. Beste zenbait, hemen onomatopeiak ere oso tipikoak dira, ekarri ditut mordoska bat, eta hauek ere, onomatopeiak batzuk, ikusi, hau denak euskal zendik atera ditut, euskal zendiren iztegitik, ez, hauzi, mauzi, barra, borbor egin, damba, danga, dilindalan, dinbidamba, dinbilidambala, erran, batez ere iparraldekoa, firifara, firinfaran, glu, handi, inkianka, inkiliankala, batzuk ez dira dizagunak, ikusi, karkar, kaskas, hau denak ez dira niko antxe asmatutakoak, andoni gaina batek asmatuko lituzke, baina pila daude, kilikolo, bota, galtu ez hor gauza, kriskar, zer? Bai, ondikan tela jatu arte, mauka, narras, hor dela alfabetikoan joa, tipitap hemen dago. Bueno, euskal zendiak euskerak daukala bide oso bide ona, eta onomatopeiak guztiak dira marrarekin. Osea, asmatzen baldin badezu bat, zuk esan dezu, zuk honi, noletan diozu ba, crash, o toko, orduan hori tokatuko litzateke marrakekin azia. Bueno, hemen daude, beste zenbait, errepikazko onomatopeiak, ia errepikazkoak, eta mara, pilpilean, tarteka-marteka, nahas, ikusi-makusi, borborregin, baina ikusi, borborregin bai, baina ura borborka dator, edo ez dakiz zer borborrean dator, horiek ja, ez dira marrakin. Ja, eske, onomatopeia galdu egiten da, ja ez da onomatopeia ez da borborrean, edo horretik, edo horreko, baizik eta borbor, orduan, borborka, edo borborrean, gehitzen baldin badiozu galdu egiten du onomatopeia eta ja juntu dira. Aposizioa ikusi dugu, posposizioa ere ikusi dugu, eta hitzan da nahi hartuak, gaur egungo hiztunak, hitz elkarketako mekanismoak kontzienteki erabilita ez baizik eta ikasitako forma egin gisa ezagutzen dituenak izan arren, aspaldi hitz elkarketaz sortu ziren elementu lexikalak. Konposatu hauetan, hitz elkarketarako erro berezituak maiz agertzen dira. Gari, galburu, galeper, gurdi, ni ez dut basaritarra eta nik gurdi gutxi eure biletik nire bizitzan, baina egongo dira gurtekin, hemen begiaren inguruan betekin dode pila bat, betxein, betile, betazal, ardikin ere bai, art, eta bar, Adibidatzuk aipatzeko betazal, galeper, katagorri, besaburu, Badauzkat, nahi izan ez gero ere euskal zendiaren iztegitik atera ditut, eta badaude izan dara ardiren inguruan, artoren inguruan, begiren inguruan, besoren inguruan, bihotzekin bihotzerre, eskuare, ez dut inun aurkitu nundi datorren, rastrillo da, baina ez dakit esku jartzen badezu eskuare. Bueno, ez da aurkitu nik, ez da dizut, igual batio korritzen zailo,
Ez dakizu, bueno, suposatzen da eskurena dala. Orduan, are ez diot aurkitzen. Eskuare, bakitik ze forma daukan, rastrilloa, baino, esaten dutenak hitze elkartua, oza, hitzan dana jartua dala, izango da, baino, ez da ditut aurkitzen bi elementuak, eskuare. Baina bada, gero garitik, alba, katagorri, otordu ogitarteko, eta gero, otarteko, garai batean asko erabiltzen zan, otarteko, bokadillo esateko, eta gaur egun euskaltzaindiak esaten du otarteko ezetz erabiltzeko ogi arteko. Kuriosidade bezala, Osea, garai baten otarteko eta garai batean artirina asko bueno, asko. Nik artirinik ez segula ez janda ez erabili, baina garai batean artoa gehiago erabiltzen zanean artirin, gaur egun arto irina, behar omen luke. Idatziz eta arto irina, Bueno, hau da teoriaz okurritzen zaitena emateko, eta orain hemen dago, ez da oso txukun gelditu, nola behar duten ikusteko. Eta dator ariketa bat, baina hau jarriko dizuet onduan, ze ariketa hau egiteko, ez dakit badaukazuten, eta ez badaukazuten emango dizu zuri ere, zuak baki badaukazula imprimitua, ez? Zuk ez daukazu imprimitua hemen, emango dizut, ze ariketa egiteko beharko dezu. Orduan, lehenengo gaur ariketa alba dugu ingoitugu mordoska bat, Orduan, hemen daude, berrogeita bi uste nun gehiago ziala, a ber? Ez, berrogeita bi dia. Azkar ezazu ondorengo zerrenda eta azaldu zein motatako hitz elkarketa erabili den kasu bakoitzean. Orduan, jungo geha banan ikusten, eta zuek hortarako behar dezu, bakitez ez zutela hain derrepente hain ondo ulertu, eta ulertu bai, baina hain errexe esplikatu, baina, orduan. A ber, hasiko geha. Eta poliki, presai gabe, banan jungo bizate, txandaka, a ber, ondo idatzita daude. Beste batzuk egongo dira, trampa ingo izuet, eta hau gaizki dago, eta zuk esan zuzendu behar da. Orduan, hasi. Digestio aparatu, ze izango da? Oso ondo, izen komposizio, baina espaldin bada ulertzen, o Marisol, kontra baldin badago, galdetu, esan. Marisol, asteguna, ze izango da? Bai, baina izen komposizioak nola eskatzen du? Marratxoik, eta astegunek baldeuka marratxoik. Izan da nahi hartua. Aste eguna, hor, baina, zergatik, hola tokatzen dalako, ez nuke tokat beti arrazoi milagrosoik. Aste eguna beharko luke, aste eguna, bi eta askotan bi horiek, egeie, garai batean alfabetatzei itentzan bezala, egeie, Fole izunda ze izango da? Aposizioa, oso ondo. Ordenagailu bidez, oso ondo, posposizioa. Garezur, izan da nahi hartua, oso ondo. Ziurtagiri, izen komposizioa baldin bada, marrarekin. Orduan, ez da. Izan da nahi hartuak, ziurt, ez ote da izango hori da, orduan hori zer da, aditzerroa gehi izena, oso ederki, Aditzerroa gehi izena dia, tipikoak dia, borragoma, idazmakina, egongo dia hor batzuk, esan ingoitu berdin du idazmakina, borragoma, jangela, lantoki, lan egituko, olakoak, Bale. Baldin eta lehenengoa identifikatzen baldin badegu adiz bezala, askotan sustantiboari izan liteke, Bale. Esan dugu, dantzalekua zer da, dantza egiteko lekua edo dantza lekua, ez duela hainbeste joko garrantzirik, Familia mediku, oso ondo, ibilbide, oso ondo, aditzerroa gehi izena, oreka egoera, izen komposizioa, estado de equilibrio, A, de B, espainolez eta euskeraz, B, A. Minbizi sortzaile, zergatik ez da izen komposizioan, eska? Itza da, bai? Eta minbizia, berez? Bai, baina zer hori da, izan da nahi hartua. Osea, a ber,
bizkat rizar el rizo, zer, minbizi sortzaile izango litzateke kancerigenoen balin badezu, edo produktor de cáncer, espainolez productor de cáncer ADB, euskeraz minbizi sortzaile, vale. Gero, zer da, hola, azten balin bagia, seguru, familia, ez da kasua, familiane, aurkituko gendula, baina, bueno, jake, hori jartu gehan, minbizi hitzan dara jartua. Bizi kalitate, bildura galtzeko, bizi marra baldin badauka, izen komposizioa, izen komposizioa. Lan tresna, izen komposizioa. Zerbitzu buru, gero betiko zalantza, askotan, eukidegu, eta diskusio handiak egon dira, ia buru hauek atzizki bezala funtziola dezaketen, zerbitzu buru, sailburu, ezakizer, eta askotan sailburuak eta juntatu egiten dira. Baina teorian horrela idatzita izen komposizioa da. Bai, onartu behar dago. Askotan, lehen ikusi dugu ibilaldi, bat esan du ibilaldi, zer da, izen komposizioa da, edo aldi hain erabilia danez onartu behar da atzizki bezala. Nik uste, zerbitzu buru, nik uzein formulatua, horazio formulatu gendun, baina zerbitzu buru, ez hori, eratorria da, onartuko neko eratorria. Onartuko bagendu eratorria dala, ingo genduke juntatu, Soldata igoera, berdin zer. Izen komposizioa, hori da, izen komposizioa, sondo, nungoaz, ja, amalau, odolodi, izen komposizioa, eroetxe, bai, hombre, hola jarri bagendu, baina eroetxe hola ikasi dugu, ez dakit zergatik, nun dago muga, lau aldiz aurkitzen badezu eroetxe marrai gabe idatzia, hau ja, erabiltzen zan eroetxea, oain dela ez dakit zenbat urte. Gertatzen da, por ejemplo, garezurra erabili da aspalditik literaturan, baina igual familia mediku ez dala erabili. Hemendikan 50 urtea berriak segitzen badu beti familia mediku falta diala esan ez, aiatuko da momentu bat, familia medikuk hasiko dia marragabe idazten. Baina teorian, eroetxe eta familia medikun artean, gramatikalki ez dago diferentzirik bat ere, biak dia bi izen, eroak eta etxea eta familia eta medikua. Orduan, hau hola ikasi dugu marragabe eta orduan esaten dugu dela hitzan dela jartua, baina diferentzia hundirik ez dago, Eta egun batean idazten baina zu eroetxe marrakin ez dut uste inork esango lizukenik familia mediku bai, gaina familia mediku ez da hain arrunta, hau edo beste ozein, hola egitea, baina hemen zerbitzu buru dagoen bezala hor erizain buru, erizain buru ingo bagendu marrai gabere, esango getu, hori konsideratzen dut eratorria dela, bale. Urgentzia zerbitzu, izen komposizioa, besaburu, andana, ikusten ez dut, beso, andanak dauka askotan, hitza besoa da, baina besagaina, besaburua, bestakit zer, o-a bihurtzen da, edo garik erregaltzen du eta gal egiten du, edo begik jegaltzen du eta bet egiten du, holakoak, Hau bidez, oso ondo, amaurrak, komposizioa, eta beti pluralean, kopulatiboa, ama eta aurrak, barne medikuntza, komposizioa, bronkioendoskopia, baita ere, urte buruan, buruan, marrai gabe hori da posposizioa, pensa, dia marrai gabe eta bidez, edo, asko ez daude bidez, hemen beste bat, hor buruan, horieke, merkataritza harremanak, komposizioa, erizain burua, zerbitzu burua bezala, izan liteke komposizioa, izen komposizioa, edo izan liteke hemen elkarketak hilari gara eta konsideratuko dugu kopulatiboa, baina, bueno, tumore registro, komposizioa, sorostetxe, bueno, ulertzen da, sorotxi zer da badakizute, sorospenak, sorotxi, baina, izalitek gaino, berdin du, berdin du esan dizut, bietan juntu tokatzen dalako. Baina, soroslek LE galtzea eta T bat hartzea,
euskerak inditu gauza, ulertzen diazu, ez? Ze gauza arraroa, bueno, ze gauza arraroa, ze buelta dan, garik gal eman du, bale? Eta ardik art eman du, bale? Eta begik eman du bet, bale? Baina soros lek hau galdu, hau galdu, hau galdu, eta ematea te, litekena da, euskerak lehen gauza, sorotxi, da hitz bat oso ezaguna, eta ez dut uste oso erabilia da nik ikasi nun azken urteotan, sorotxi nik etxian ez duen sekula erabili sokorrer esateko, baina sorospena bai, bueno, orduan, berdin du, konsideratu hitz elkartua, hitzen da handana iartua dalako, edo aditzerroa gai etxea dalako, berdin, hola, otokatzen za, kaba bena ze izango da. Ez, aposizioa. Ulertzen da diferentzia. Posposizioan, eskubian daudenak dira partikula berezi batzuk. Buruz, eta buruan, eta bidez, eta holakoak. Orduan, besteak dira beti. Bena asko daude, baino bat da kaba. Mediku asko daude, baino bat da agirre. Ez dakizera asko daude, baino bestia da, baino beti. Orduan, kaba da izen generikoa, ez generikoa bena da, eta kaba da nolabait izen konkretuagoa edo, X-izpiak, aposizioa, idaz makina, aditzerroa, idazteko makina, ateatzean, aposizio hau da. A ber, ezakit diferentzia egingo dugu berrizatzea. Detela seguru nago, baina eta ikusteko. Aposizioa, kontzeptuari dagokion izen orokorra eta adieraziari dagokion izen konkretua elkartzen dira. Orduan, hemen, arteria asko daude, baina bat konkretua da aorta. Ezur asko daude, baina bat konkretua da esfenoidea. Bueno, hau apartiko da, hau justu alderantzikatu da, ulertzen diazu, ez? Osea, generikoa, arteria asko daude, eta ez dakit zein zan oraingua. Oraingua zan, egizizpiak, ez? Hori zan aposizioa. Izpi asko, kalse asko daude, baina batzuk dira egizizpiak, eta bestea posposizioa zan, perpaus batean elementu bat eta berorren osagarria lotzeko zenbait morfema erabilioi da euskeraz. Eren edo kin, baino beste batzutan erabiltzen dira, aurreko edo erdiko edo gisako eta horako posposizioak. Orduan, hemen daude atzean, aurrean, bidez, horrelako batzuk. Orduan, ateatzean izango dizeke posposizioa. Hortzaginak, kopulatiboa, oso ondo, hortzak eta aginak, horre marra behar du. Eta normalean, biak izenak baldin badira, biak pluralean, zerulurrak, gaur biharretan, holakoak. Itxarongela, aditzerroa, eskularrua, izan dana. Ez dakit oso ondo zergatik handan izan, ez gara eskua, ez da aditza, ez dakit zergatik ez duten marrarekin jarri, baina Nikola ikasilun beti eskularrua, hola tokatzen da, baina ez dakit oso ondo esplikatzen zergatik handan marrai gabe eta orduan esplikatu itzan dana jartua dan, edo zergatik handan itzan dana jartua, eta da marrai gabe, el pescadilla que se muerde la cola, ez? Hola dala bai, baina zergatik handan ez dakit esaten. Zelarre mazteak, kopulatiboa, jaioterri, uste du jaioterri, aditzerroa gehi izena, jaiotzeko herria, giza baliabideak, ikusiko dugu gero gizarekin berezia dela, gizarekin, Ze gizaki behar du eta marrai gabe behar du, Artola doktorea, arrozoi ez du aposizioa, lepa horno, izan dena jartua, lepotik, lepara egiten du, vertebra cervical, osasun politika, komposizioa, RH faktore,
aposizioa, eta gantzazidoak, izen komposizioa, bai? Bai? Bueno. Bai, ez da erresa hola derrepe, bai ez? Azido graso? Ez. Azido ez. Bai. Zua izinara pesatzen, baina euskeraz gantza izena da, eta azido ez da azido garraz bezala baizik eta kimikako kontzeptua, azido sibases, osakeko. Bueno, hau da esplikatu dizuetena. Berak, atzea, alternantzi zein naiz da. Bueno, ariketa batzu daude, baina ariketa hauek baino lehenago, gero ikusiko dugu, hauek, azkar pasako ditugu, nik uste oso, da, esplika, gauza bera, eta gino lagoa zen denboraz, bueno, handik uste badaukagula. Bera, bilatu dit, bueno, orazkazute, baina dira, euskera zerbitzuak, Euskal Herriko Unibertsitateak noizian behin, iteitu gauza politak, eta nik uste oso direkt, azkar pasako ditugu, irakurriko ditugu, eta, bera, ikusten dizute, ez da? Bueno, ikerkuntz deialdia zabaldu da, azpian ikusi da, A-itxatzia eta hitzelkartuak. Osa, zortzi pantailatan ikusiko dugu A-itxatzia, ze problema dukan A-itxatziak, Ikerkuntz deialdia zabaldu da UPV, emak zute UPV galdu dula, eta baina Euskal Herriko Unibertsitatea bakarrik izango dela, EHU izango dela. EHUko hezkuntz sistema aztertzeko. Nahita daude ikerkuntza eta hezkuntza nahita daude agalduta, Oain, hau urdinean dago, eta urrengua da, ikerkuntz deialdia zabaldu da UPV-EUko hezkuntz sistema aztertzeko. Gauza bera, baina hain gorrian jarrita. Zeatik. Ikerkuntza deialdia zabaldu da UPV-EUko hezkuntza sistema aztertzeko. Hemen A eta marra aukeran. Orduan, esplikazioa. Izen batzuek berezko A bokala daukate bukaeran. A itxatxia esaten zaio, eta ez da nor kasuko mugatzailearekin hasi behar. Izoiek, akin bukatzen dira, ez da mendi eta el monte mendia bezala. Mendi beti da mendi. Eta ikerkuntza beti da ikerkuntza. Artikuluakin, artikului gabet, orduan. Anaia bat, eta hemen Gipuzkoarrak, Donostia aldean behintzat, oso gaizki funtzionatzen dugu, anai bat izan degulako beti, eta gauz bat, asko guk ez, baina gauz bat, eta entzuten di, orduan, anaia bat, giltza hau, botila hori, erreferentzia bat, ezkerrean daude denak akin ondo, eta eskubian gorriz ondo markatuta daude, izartxoaekin, hori denak, ez dutelako galdu behar. Bai, pentsa, eta hori zergatik, otzalako konturatu zekan, bera da, txarrak euskeraz balakila delo dakigu, baina, eta ez dut nahi eta intzunik esateko, baina, hola esan zun bia nahi, Beraz, hitzelkartuaren lehenengo osagaiak aitzatzia badu, ugalkuntza tasat hemen, itxatzia eta hitzelkartuak, eta euskaltzendiak ere, aukera ematen du, boiek marragabe jartzeko. Baina marragabe jartzen baldin badezu, jendeak ez du ikasiko marrabe ardura, eta nik guk ordu esaten dugu, oie denak, por supuesto, agaldu gabe, eta por supuesto guk marrarekin. Baina hor, ikusteko euskaltzendiak, eta gu ez gela inor euskara zerbitzuari, Euskal Herriko Unibertsitateko euskara zerbitzuari gure iritzia proposatzeko, baina guk marrakin ematen ditugu. Orduan, ugalkuntza tasa, arrautza oskola, giltza baraila, ugalkuntza garaia, eta ez marragabe. Euskaltzendiaren 25. araboaren arabera, honako bi kasu hauetan bakarrik ken daiteke hori. Lehenengo osagaiak ia bukaera duenean, eta geroztik ere galdu egin du hau, erreferentzia gunea, orduan erreferentzia, energia, simetria, horietan bai galdu diteke, esatzen zuen euskaltzeniek garai batean erreferentzi, energi, simetria, baina ez marratxoarekin, jartzen baldin badezu erreferentzi, eta kendu baldin badizu ez jarri marraik. Ezka, holako gauzak ere ikusi ditugu. A kendu, baina gero marra jarri. Ez, erreferentzi gunean bada lotura bat. Eta ordu, a kentzen diozu, eta gaina marra jartzen diozu. Osa, doble fallo, ez? Oso. Eta, euskaltzendiaren bigarren hori da, 6 gero ikusiko ditugu, 6 hitz hauetako bat, kultura, literatura, eliza, burdina, hizkuntza eta natura. Ikusi, 6 hitz diran, mi aspalditik eta euskal kulturan, euskal literaturan asko erabili diranak. Kultura, ez dira bat ere teknikoak, literatura, eliza, burdina, hizkuntza eta natura. Orduan, ikusi dute literaturan, zaharrean badagola, erabilera pila bat oso autore honenak, hori galduta.
Orduan, iruditu zaie, ezin dala esan, kulturetxea gaizki dagonik, edo burdin sarea gaizki dagonik, edo literatur saria ondo dagonik, gaizki dagonik, osea, bi posibilidadea, kultura marrarekin etxea, edo kulturetxea, baina ez marratxoarekin, marrak entzen baldin badiozu hemen ere, sei haue bakarrik, kultura, literatura, eliza, elizak, por ejemplo, agaldu du, gauza askotan, edo burdin sarea egin du, baina ez burdina sarea. Egin du burdin sarea, baina ez burdin marra. Osea, bueno. Eta orduan, oharra, euskera zerbitzuak eimaren jokabidearekin bat eginez aitzatzia mantendu eta marratxoa erabiltzea bultzatzen du. Osea, aukeran, euskaltzaindia garai batean aukeran eman zuenean simetria marra ardatza edo simetri espazio ardatza, euskaltzaindiak, euskera zerbitzuak nahiago du A mantendu eta marrarekin egitea. Hori da, A itzatzia eta itzelkartuarekin, kenduta natura, aurrekoak. Kultura, literatura, eliza, burdina, hizkuntza eta natura, sei horiek, eta hala ere, hau ondo dago, kultura etxea ondo dago, edo literatura saria ondo dago, edo burdina, ondo dago, bai A espazioa eta sarea, edo ondo dago A marra eta sarea, baina ez dagoen ondo da, marra kendu, A kendu eta marra egitea. Bueno, hori da, kuriosoa dago eta polita dalako, ez, garkatu gaizkai naiz. Hori da lehenengua. Bigarren kasua da hauena. Lau hitz hauek dira, giza, euskal, erdal eta itsas. Lau hauek bakarrik dira, bakarrik. Orduan, lau izen horiek baizik ez ditugu gisa horretakoak. Haien ereduz sorturiko gainerakoak garai batean nekazaletxeak, eta merkatalgunea, eta hainbeste ez, baina unibertsital, monetal, finantzial, medikal, horiek asko erabilizian, Quintanan hiztegia, aterazanean lehenbiziko bertsioa 1977 izango zen, holakoak bete, Quintanak, garai hartan egiten zen, al bukaera horiek, orduan, Euskaltzaindiaren 25. arauan ja horiek debekatuta daude. Nekazal kooperatiba erabili, eta nekazaletxeak pentsa zenbat egin dira, turismoak jarritako rotuluak dira, nekazal ezago. Ez nekazal, ez merkatal, ez unibertsital, horiekin behar dira normalean nekazalitza eta gaina marrarekin, baina beste horiek ordea, giza, euskal, itsas eta erdal, aparte dira, ez daukaten marraik. Osea, euskerak hola eman dulako. Zer da giza? Giza da gizakitik edo gizaditik, jakizu, ez geha sartuko feminismoan eta gizona dan edo emakumea dan edo humanoa dan, zer dan, gizak eman du elkarterako hau euskal, zer da euskal? Euskal ez da, zer da euskal herria, euskal musika, euskal jendea, euskal berez ez da ezer, euskal da izelkarketarako lehenengo osagai bezala euskerak eman duen zerbait, zer da itsas? Itsas ez da ezer. Bai azu itsas bat, ez? Egintzazu esaldi bat itsasekin. Itsasekin bakarrik ez, itsas ekologia, itsas bazterrak, itsas ez dakiz zer. Baina itsas bakarrik ez, erdal ere ez. Orduan, laburtzeko, giza, euskal, itsas eta erdal dira, dira komposiziorako, komposiziorako eta lehenengo elkarketarako lehenengo osagai bezala marratxorik gabe erabili behar diran lau, orduan, ikasi behar dira. Ez dago, arrazoia hori da, arrazoia da euskerak eman ditula hitzelkarketarako oso balidoak dirala, baina ez daukatela ondoan ezerrez, zuriune bat eta hurrengoa. Ez marraik, eta gutxiago juntatuta, itsas bazterrak eta laba hori, baina hori ez dira komposiziorako, dira beste gauza batzuk. Bale? Hirugarren bat, dira errepikapenak. Behin betiko, behin behineko eta horiek, a ber, ikusi. Epea amaituta reklamaziorik ez bada, behin betiko bihurtuko da, onartutako eta bazertutako azterketarien behin behineko zerrenda. Baina lehen ikusi dugu, behin betiko urdinean eta behin behineko ere urdinean, zeatikan. Zeatikan, behin behineko errepikapena dalako, hitz berdina dalako, ez da onomatopeia bat, baina hitz berdina da, eta nola hitz berdina dan,
marratxoarekin da, baina behin betiko bi hitz diferente dira, kasualidadez horrela egin, bueno, euskaraz, horrela dalako behin betikoa, eta orduan nola behin betikoa dan, aparte da. Orduan, hau da ondo, epea amaituta erreklamaziorik ez bada, behin betiko aparte bihurtuko da, ulertzen da zer dan behin betikoa, ez, definitibo, eta onartutako eta bazertutako azterketarien behin behineko, alderantziz, provisional. Orduan, behin behineko marra eta guzti, ohartu zaitez hitz bera behin errepikaturik dagoela, baina behin betiko marrari gabe. Eta izbelaren bikoizketaz gorri-gorria, zuri-zuria, beltz-beltza, txiki-txikia, edo aurre-aurrean, edo atze-atzean, edo alboa tokatuko zaizkitzu, edo ez. Gure kontestu honetan importantea da, ez dut uste, olako, behin betiko eta behin betiko, orduan batzutan, zuri-zuria da, edo gorri-gorria da, nola izberdina dan, marra behar dute, eta espaldin bada izberdina, ez dute behar. Apurka-apurka, gutxika-gutxika, egunero-egunero, aldiro-aldiro, osagai bedutenean, marrarekin. Edo, onomatopeiak ere bai, zehatz-mehatz, nahaz-mahaz, kilikolo, tipitapa, horiek ja, diferenteak dira, Eta, azkeneko kontua ikusi dela da, hitz genero ikusi ditugu, baina nik uste, hola esplikatuta, oso ondo. Bi sexuetako seritartekoak aipatzeko badira forma bakun batzuk. Ohitura hori gure gurasoekin ikasi genuen. 7 senideko familia batean, arotza zen gure aita. 7 senide. Du esaten, 7 seme edo 7 alaba edo 7 senide. 13 aurridetan zaharrena zen Katalin. Senide edo aurride, anaia horretako bakoitza. Euskerak barituelako hitz batzuk genero gabeak edo bi generok hartzen dituztenak. Aitonamonak, aitamak, seme alabak, anaiarrebak, Bizkaian nebarrebak, osabaizebak, lenguzinak, aitamak inarrebak, aitama pontekoak, andre gizonak, zelare mazteak. Orduan, guztiz hori evidentia da, guztiz baztertzekoa da, bisexuetako zelitartekoei erreferentzia egiten zailean maskulin. Espainolak tipiko egiten du, los hijos, ikire decir hijos y hijas, pues euskeraz badauka hori egin diteke, baino, orduan ezazu esan gero, esan zabizu nere semeak, esan dute, eta zentzen dezkozu, 17 seme eta dela gizonezkoak ez da, ez, orduan euskerak dauka hori. Dere duen matrikula itzazue seme alabak, baina iragarki batean nunbait aurkitu zuten matrikula itzazue semeak. Alabak ez orduan, betikoa, ez Hemengo elikagaiak erabiltzea gure seme alabentzako lanpostuak karriko ditu geroa. Eta irratiko programatean gure semeentzako lanpostuak, hori. Eta azkena, hau esan zuen, anaiarrebak ez otoi pentsa, kontestu berean, anaiak ez otoi pentsa, anaiarrebak behar zuen, Eta aurten 80 neska mutil ditut gelan, UNESCO kadirezunez, hori. Bale, bueno. Baina ez dakit zeingo deguna, beste ariketa batzuk ingo ditugu, pasako geha ezurretara. Ez? Ezurrak gauza bera dira. Beira, dauzkat. Igual, etxeak utziko izkitzuete ariketak urrengo hori. Ez? A ber, beira. Barkatu, gaizkainez, betxu ezela gaizkainez. Beira. Baina ekarri ditut bestean, segitzen dugu itzelkarketakin, segitzen dugu itzelkarketakin, ia noturik, ia marratxoa, bere izita, eta azken finean, jolas bat bezala, baina ez da jolasa, hau ingo dugu ariketa bat, ikusi, gorputzeko ezurrak loturik ala bereiz. Euskaldunak, eguneroko bere usadioan, gorputzeko ezurrak izendatzeko erabili izan duen formula nagusia honakoa izan da. Zein gorputz atalez ari garen kontuan hartu, eta atal horri ezurri izena gehitu. Horrela sortuak dira belaunezur edo bularrezur. Zer da belaunezurra? Belaunean dagoen ezurra. Zer da bularrezurra? Bularrean dagoen ezurra. Gero, teknikoa izango da, esternon, edo klavikula, edo ez dakizer, edo badakizer, baina euskeraz berdindu baseritarraia apaiza izan. Ez da behiozu, zein ezurra hausidezu? Belaunik ezurra, orduan belaune ezurra. Orduan, erabilearen poderioz hitzelkartu horiek trinkotuz edo fosilizatuz joan dira, eta horrela dauzkagu gaur egun garezur, garuna gehiezurra, edo burezur, buru gehiezur bezalakoak. Orduan, hemen daude asko xamar, ez dakit paperean lekua izango dezuen, baina daude. Bat, izena gehi izena. Euskeraz ezurrak egiteko modu asko daude. Bata da, nungoa dan gehi ezurra, eta orduan, 3 aukera ematen dizkitzuet hemen, ez idazeko, gurutzea jartzeko eta nahikoa eta sobra da.
ulertzen da, ez, behatze zurra. Zer da behatze zurra? Behatzeko zurra, noski, bakigu. Orduan, hemen jarri beharko zenukete zuen ustez, ia loturik behar duen, behatze zur, ia marratxoa behar duen, behatz gehi ezur, edo bereizita behar duen, behatz ezurra. Badaudelako lakoak, orduan. Hemen, dauzkazute, hasi atik, horpo ezur, eta uraino. Eta gero, bigarren aukera da, izena gehi adjetibo, ezkan, ezur gehiago badaude, denak ez dira, orduan, ezur oxipitala, beste modu batera egiten da, ez da garondoko ezurra baizik eta ezur oxipitala, horiek euskeraz badauka formula huen, bai. Orduan, asko xabar dira, igual orduan ez dakit nola ingo degun daiteko, nola ingo dugu, a ber, denbora bat emango izuet eta jarriko dituzute gurutzeak, hola, oingo dugu edo nola ingo dugu? O ni hemen, Etxean ingo dezute? Bai, a ber, orduan, etxean iteko da, ulertu da, ez? Osea, pentsa osa bai ezur erabakitzen dezutela, zer jarriko dugu? Marratxoa jarriko diogu, loturik ingo dugu edo aparte ingo dugu? Demagun. Marratxoa, orduan jarriko zendukete hemen, edo osorik idatzi, edo hemen gurutze bat jarri. Orduan esan nahi du, osa bai ezur zuen uste, tala da, hori ondo dago, oso palatino esateko, a ber, oino gertatzen da, batzutan, euskeraz asko trinkotu dala. Pentsa burezurra, buru eta ezurra. Nun dago, buru ezurra. Buru ezurrak ez dula hemen marratxoa jarri, ez. Jandu U eta jandu H eta burezurre egin du, orduan. Bereizita ez, baizik eta loturik. Orduan, hori da pixkat ikusteko eta daude aukera posibilidade guztiak. Hasi atik, eta gero beste aukera bat, ez da beste aukera bat, diferentea da, zekan ja ez da izena gehi izena da. Izena, ezur, gehi adjetiboa. Piramidal adjetiboa, albukaerako hori guztiak, edo sakro, edo ezur sakro, badauka beste modu bat esateko, bai, hori handator, baina, bueno, hori ikusiko dugu, bale. Orduan, hau etxeak utziko dugu, bale, konforme. Hau, da gauza bera, hau ere, labezu etxeak utziko dizuet, eta ingoitugu bestarik eta batzuk, da, daude, ordena alfabetikoan harrapatu ditudan ezur guztiak, gorputzekoak, hasi astragalo, atlas, axis, base del cráneo, eta orduan, asko ondaude, eta horre ondoan daukazuten lekua jartzeko euskeraz, nola jarriko zuten zuen ustez. Bale? Hori ere etxeak utziko dugu? Bale. Hau ja beste gauza bada. Orduan, atzera ingo dugu, eta ingo ditugu berriz beste ariketa batzuk, atzea, asko inber dugu atzea. Hau, bale, hau da, bien. Hau. Venga, hau oso arraxa dira, hauek ja zuentzako, ja. A ber, emandako arauen arabera zuzen ezazu marraren erabilera. Batzutan, aber zer iruditzen zaizuen, marra behar duen edo ez. Askotan badaude, eta ez luke behar, edo ez dauka, eta behar luke. Ulertzen da? Orduan, telefono kabinak, behar du marra? Bai, nahi ustez, bai. A ber, diskusia baldin batago, nahiago nuke diskusia hotia, batek esatea bai, eta besteak esatea ez. Telefono kabina da, kabina de telefono, ABB, euskeraz, zer da hori? Telefono bada, ez kabina bada, beraz. Telefono kabina, kabinak markatzen du hitza, eta da, telefono kabina, Ukipen lentillak. Ez? Lentilla asko daude, Marisol, mesedez, bai. Lentilla daude gorriak urdinak eta moreak. Ez. Lentes de contacto, lentillas de contacto, bai, marra behar du. Ondo dago txistia, eta gainak nahiago dut, diskusio baino nahiago dut ez da bai dagotia, baina ez marra behar du. Onde, lehenengo za, ia ulertzen dan. Kontzeptu asko egoan etzako evidente da, baina ez, onde ez ukipena? Zagatik ez? Ez dut zagaizki dagonik, Zer da, bakizu zer da, onde ez ukipen? Takto rektal? Eta zeizu ditzen marra behar dunik? Zergatik ez?
Sí, puede haber tacto de contacto de... Es neska, tacto rectal da tacto de recto, A, de B, carísimo. Hombre, oiga, marra behar du bai. Giza bizitza, marra dauka. Ez. Hori zailo, hori ez, oza, teorian zakit, elukete ega titula onartu beharko. Giza bizitza, ez dauka. Artetxe jauna, horrek ere ez, hori da. Bular erauzketa, ez bada ulertzen zerbait, kaldetu, zer da hitz hori lehenengo gauza, Bular erauzketa, noski behar dula, bai. Extirpación de pecho, extirpación del pecho, A, de B. Idaz makina? Aditza da, eta orduan nola behar du? Dela batera, eta gaina te galtzen du. Te galtzen du gaina, idaz makina, te galtzen du. Interesatzen bat zaizkizu ekarriko izkizu gero ariketak, edo soluzioak, edo, ulertzen da, ez? Idaz makinak te galtzen du, hori, euskaraz hola tokatu dalako, eta idaz makina indu, juntu indu, A vitaminak, ez du behar, esku aurrak, marra behar du, Andonik esaten zuen, bestela, esku aurra, temperatura aldaketak, pentsatu. Pues claro, eta euskaraz, ADB, cambio de temperatura, claro, evidente. Se no daba diferencia. Bai. Zergatik, neska? Temperatura aldaketa. Temperatura aldaketa hundiak egon dira, zer dira, bi zerutik erori dianak, ez da? Hola, pum, erori dira, pum. Temperatura kan zeuden, bat erori da, aiba. Eta hemen zeuden, zer, gorriak, urdinak, beltzak eta aldaketak. Eta tak, ez neska, argita garbi. Temperatura aldaketak, a ber, zuki... Bai. Baina vitaminak... Bai. Temperatura mota asko daude? Ez, baina aldaketa mota asko daude. Eta temperaturarenak... Bai, Hitz bakarra? Kontzeptu bakar asko daude. Baina, adibidez, hau alderantziz, espainoletik abiatuta, Ez dira denak ADB, medula osea, hau ez da medula de kromosoma Filadelfia, ez dira kontzeptu, transplante de medula, hau regua da, on txingo dugu, A ber, temperatura aldaketak, eukidezaken hori bakarra da, bukaerakoa, temperatur, ingote luke, baina esan dugu ez. Hori evidente dut, bai, temperaturrez, zuk gaztia zea. Irakurri dezulako, temperatur seko dezulako. Temperaturra ez dezulako entzun, bat. Gioia, irakurriko zendu asko gidoia, zoritzarez oso gutxi irakurtzen da gidoia, oso gutxi. Behar lukena baino asko ze gutxi. Berrian, por ejemplo, sekula ez da idazten gidoia, una putada como un templo da. Egia da, berrian oso ondo idazten dute, eta medikuntzako gauzak eta oso txukunia zituzte, baina marrakin ez daukate inolako kuxidadeik, aorta arteria. Horrek ez, oso ondo, arteria odola, ez arteriako, baizik eta arteria odola dalako, bena odola baliz bezala, edo oso ondo, bai, behar du, baina de la misma, gaizotasun mailak, pensatu espainolez berdin zait, espainolez pensatzen bali mezu, berdin du. Etorka zaizu, euskaraz pensatzeko. Nei horrek ez dit eskatzen marraik. Ez dizu eskatzen marraik? Eta arteria odolak eskatzen dizu, Baina hor daukalako, baina ez paleuka. Arteria odolak? Gaiztoso mailak ere, baita, nivel de malignidad. ADB da, baina, ez da ADB dalako, osea, maila asko egongo dia, baina,
Ez dakit, jo. Odol maila ikusiko bazen du. Odol maila, bai, nivel de... Ur maila. Ur mailak, bai. Bien. Eta gaiztotasun mailak ez. Hostia. Zu, nungoa zehazu? Astiarrakoa. Zagartegiak nun bai zure kalte indizut. Zagardo maila urten. Alkohol maila, hoi da ba. Zuen gaiztotasun maila izugarria da, osea, nivel de malignidad. Eta azken Ameriko egoiliar, egoiliar zer da? President, bai, zer da, baina zer da, izena da? Izen bada, nik ez, bueno, izen bezala funtzionatzen du. Baina, residente, ez du behar, mediko egoiliarrak ez du behar. Bale, urrengoa pasako gea. Orduan, alderantzizin behar dezute, Osea, banan jungo gea, Osea, pixka pentsatu nola esango zenuketen, eta ia marra behar dun, edo ez, edo... Venga, hasi, ze hori garazi. Berdin du ondo gaizklaten dezu. Bale, flasko da, baina botila, bai. Jarabe, flasko, oso ondo, behar du. Urrengua, Marisol, dosis de quimioterapia. Oso ondo, quimioterapia dosi. Medula osea, garazi? Programa daukazu marrakin o ez marrakin, edo... Bai. Dela segidan ez zurmuina? Eta zergatik jarriko zen duke, zurmuina zutzeko hain fosilizatua dago? Ja... Nik, netzako ez dago, bastaldi nezu lotura badago behintzat. Lotura badago, zutzeko lotura hundia gainera. Baina, ez zurmuina bezala ingo zenduke, bizkar muina ingo zenduke marrakin, eta... Ja, tordun ez zurmuina, bueno, bale. Bueno, ni marrakin jarriko nuke, baina, bai, gutxinez lotura bilatzen diozu, bale. Kromosoma Filadelfia? Marrai gabe, oso ondo, Eta, bueno, euskaraz idatziak noski, Filadelfia hola dalako, baina kromosoma kakin, eta ez urratxekin, hori ez gehasiko euskara zuzentzen, baina, bueno. Urrengua, diagnostiko de glaukoma? Bai, trasplante de medula, barkatu, bai. Trasplante de medula, bai? Bai, muin, edo ezur muin, Kau, pentsa, ezur muin nola ingo zenduke, lehen esan diazu ezur muina ingo zendukela dena jarraian, bale. Bai, baina medula, ez baldin bada medula osea, baldin bada beste medula bat, muin. Eta ingo zenduke muin trasplante, ez? Eta nola ingo zenduke hori? Trasplante. Hirukoak ere esan dugu badaudela. Euskal Zendiek ez dituko emendatzen, baina badaude. Por ejemplo, hori, Euskal Zendiek ez dituzen, por ejemplo, tipikoa da, babarrun, erre, usaia. Ikusten da letra, ez da? Babarrunak, deno dakigu zer diran, erre intzaizkigu babarrunak, eta usaia. Edo, ur, bedeinkatu, ontzia. Edo, entxiko ditu zait beste bat, bai, bakallo, gibel, olioa. Babarrunak erre intzaizkigu eta usaina dago. Claro. Babarrun erre usaina esan, eta ja alemanak bezala. Ur bedinkatu ontzia, ur bedinkatuk ez dauka maraik. Ura, eta hau adjetiboa da, o partizipioa, baina ontzia bai. Orduan, ontzia zeri dagokio? Urari edo ur bedinkatuari. Bakalloa eta bakallo gibela, baina olioa hemendik ateratzen da, orduan. Euskal Zendiek esaten du, olako hiru sortzen zaizkigunean, hobe degula, hausi eta egitea babarrun errearen edo usaina, ur bedeinkatuko ontzia, edo bakallo gibeleko olioa olako egitea. Hirukoak posible da, eta
tonto jarrita, laukoak ere bilatuko genituzke, baina euskaltzainak esaten du hobe dala albaldin bada hirukoak eta hiruetan, claro, teorian hirukoak edo laukoak eta denetan lotura beharko genduke. Orduan lotura hausteko modu bakarra da euskeraz deklinatzea. Bilatzea, eta ez da errex askotan, zer da mendibidea, batzuntzako izango da mendiko bidea, bezatzutzako da mendira doan bidea. Ez da oso urruti, baina, bueno, venga, ez dakit nun ginoa zen, trasplante, diagnostiko de glaukoma, indegu ez? Diagnostikoa oso ondo, bai, faktor de riesgo, hori bai, bueno, gutxinez batzuk etortzen zezkitzuen. Cuerpo humano, giza gorputza gabe, oso ondo. Sistema zirkulatorio, kin. Eta sistema nervioso, vale. Honek ez du esan nahi hau itzultzeko modu bakarra zirkulazio sistema danik, baina egiten baldin badezu zirkulazio sistema intzazu marrakin. Ez, nik nahi dut egin sistema zirkulatorioa, oso ondo. Gustatuko zaizu gehiago, ez da inkorrektua. Osa, euskeraz hitz elkarketa da, kontzeptu bati emateko bide bat, erresa, itxusia, baina egiten baldin badezu, A, de B nola dan, azken finean, ez sistema de zirkulazion, ez sistema de los nervios, intzazu A de B, intzazu B-a, eta jarri jozu marra. Vale. Eta ez dakit, urrengua, ez dakit zer du dugu, bueno, aldatu ingo dugu, bueno, badaude gehiago, etxean dauzkazute, lau berdin gauza bera da, euskeratu, berriz ere euskeratu, eta berriz ere euskeratu, eta berriz ere itzuli. Osea, dia gauza, betiko gauza da, marra bai, marra ez, bizkatken du, aldatu, vale. Oain, marra gehiago, baina beste kontzeptu batzukin. Bolo, gehatu geha, hauek ere ingoitu zutela, humoria eta gogua bali badaukazute, hauek ere hilabete osua daukazute iteko, baina, bueno, azken finean betiko hitzak dira, ez dira zailak, Bueno, eta marra gehiago, baina beste kontzeptu. Hau ez da, polita, gustatzen zaite, hau da Bilboko Iberbada bulego bat, euskera kontutan ibiltzen dana, eta hauekin zuten testua biorrialdeko eta mantendu indet, gaixotasunak. Eguneroko lanean eritasunak edo gaixotasunak tratatzen direnez, gehiera saltzen diren gaixotasunen izenak behin eta berriro erabiltzen ditugu. Erdaraz bezala, izen asko latinetik edo grekotik hartuta dauduen arren, euskerak badauzka euskal tradizioan sarritan erabilitako hitzak. Lehenbiziko puntu honetan aletran jartzen du gaixotasun arruntak. Gaixotasun batzuk guzti zabalduta daude eta eguneroko hizkuntzan eta ere behin eta berriro agertzen zaizkigu. Arnasbideetan birus batek eragiten duen infekzio arina da hotzeria edo katarroa. Ia hitz batzuk erabiltzen. Gripea berriz, sukar altua, buruko eta muskuluetako mina, ahulezia edota ondoez orokorra eragiten dituen infekzio akutua da. Bronkitisa, gastroenteritisa, erreuma, hor daude. Beste gaixotasun batzuek badaukate euskaldunek antzinetik emandako izena, birikeria, niri zai gustatzen, ez dakizu zer dan, badakizu respiratoriokoa dala, baina ez dakizu zer dan, elgorria, azizurriak, bakizu zer dira azizurriak, paperaz. Azizurriak, bueno, nik ere ez nekin ikasi nune, nik ez dut sekula entzun, baina gaur egun laiko sartua dago, hotzeria, nafarreria. Ikusten dugunez, eri atzizkia erabiltzen da, kasu askotan, bale. Gero, bigarren blokea da gaixotasun orokorrak. Gaixotasunak orokorrean izendatzeko medikuntza modernoak egindako sailkapenak hartzen dira kontuan. Izen hauen bidez adierazten dira gure ospitaletako arloak edo espezialitateak. Askotan, gaixotasunaren izenak eragindako gorputza, hau gaizki dago, ez nuen zuzendu, askotan gaixotasunaren izenak eragindako gorputzatalari dagozkie, barko luke, Horrela, eritasunak biriketakoak edo giltzurrunekoak dira. Bestetik, hizkera klasiko ez baliatuz, izendatzen dituzte, esaterako burukoak edo mentalak, infekziosoak, eta bar. Aipatzeko erabiak ditugu bihotzeko eritasunak esateko, hauexek kardiobaskularrak edo koronarioak ere badirelako. Bueno. Eta gero, azkeneko ez dakitzen zerta datorren parrafo hau, gizartean zentzu guztietan gero eta kostu handiagoa duen gaixotasuna minbizia da. Beraz, izena erruz erabiltzera behartuta gaude. Beste gaixotasun moderno batzuei deitzeko siglak erabiltzen hasi da. Hauen artean ezagunena IES delarik. Lanaren eraginez agertutako eritasunei, profesionalak edo lanbide eritasunak deitzen zaizkie, deitzen zaie. Bueno, orduan, hemen kontua da,
ez dakite, bi bakarri zaudete, baina, orduan, mailegurik erabili gabe, maileguak, ez du balio hepatitis, itis, mailegurik erabili gabe, eman bururatzen zaizkizuen gaixotasunen euskerazko izendapenak. Eta, ahal izanez gero, garrantzitsu diretetik hori zailagoa da, baina hasi botatzen, Bien, hasi botatzen, eta nijo gure apuntatzen. Euskera, bai, euskeraz, Bueno, eta, bihotzekoa, baina, meikoak era, bihotzekoa zer da, bihotzeko. Bihotzeko infarto ez. Bueno, bihotzeko infarto, zuk ez pedizu persona bati bihotzekoa duka, eta sinistu... Bihotzekoa erantzukun ulertzen bait, nik infartoa jarriko ulertzen dute. Nik ez dut bihotz gutxitasuna ulertzen. Bueno, bale, zutz... Bihotzeko gatik izan. Bihotzekoak eman da. Bihotzekoak eman da, ja, bueno, hola esan da, bai, baina... Bueno, bale, onartuko nuke, bale. Se admite pulpo como animal de compañía, bale, bihotzekoa, bale. Nik uste dut oso hitze, nik Juan San Martinekin jokin Juan San Martin euskaltzaina zan, tipo izugarri langilea, eta beti kontatzen dut, netzako izan zen, txokantea izan zen, ni useitikan bildurtuta bezala San Martin de Villa Sante onduan da, eta bihotze, bai, gizon batek esan zian Eibarren, hau nire lan izugarri jain zuen Eibarren gauzak biltzen da, bihotzekua, eta esan nion, bihotzekua, ze esan nahi du bihotzekua, bihotzekoa, venga, bota, segi beste bat. Goloa, bueno, vale, segi. Bocio, bai, tonartu, segi. Ezueria. Gota. Bai, gota, segi. Segi? Bai, a ver, ez duke, baino. Nafarreria, vale. Nafarreria? Bai. Bai, bastanga, bezala. Bueno, nafarreria, con perdón, oso despektiboa da, zeka nafarreriak esan nahi du, Nafarratik etorritako gaitza dala, hoi da, mal francés, claro, mal de donde sea, eta bestatzuk mal espainolen esaten zuten sifiliari, ez? Bai, nafarreria oso hitz kastizoa da euskeraz, baina gaur egun ne ustez kontu, segi. Bota. Kukurru ez dula, oso ondo, venga. Bai, bakizute zer dan, ez da, zuk galazi bakizu, ez? Bai, tosferina, bai, kukutxe ez dula, kukurru ez dula, bai, hitz asko dauzkabe. Gero, zein finkatuko dan, zaila izango da, zekan kukurru kukutxe ez dula. Bota. Legenarra, inok, egun batean, ezakete denborokiko dugun, euskaltzen diek ze kakao daukan, a ber, momentan esplikatuko, nahi saietuko ez esplikatzen. Dermatologia da gai bat ikaragarri konfusoa, zeikan medikuak oindala egun urte, nola diagnostikatzen zuen, pixa, iten zuen probatu, eta, ostara, horrek zapore dultzea dauka, hau diabetikoa da. Edo ikusten zituen, larruazaleko pinporta pila bat. Orduan, dermatologia oso zabaldua dago Euskal Herrian, gauza pila bat esateko. Legenarra zer da, hau pentsa lepra bibliatik dator. Eta legenarra, mal de Hansen dan, bazilo de Hansenek sortutakoa, ozer legenar zuria dago, legenar beltza, legenduna, baina legenarra olako zerbait da. Nik uste leprakin, balio dezake, baina entorze bada dermatologo bat, eta berizilei baldin badizu, ez dakize lepra klasete, ez dakize, gehiago? Gorreria oso ondo. Ondo egea, euskerazko, bueno, eta bestelakoak okurritzen bat zaizkizuek. Nik hau ekarri dut ikusteko hemen badaudela, bueno, ez egu denboreik eukiko, baina gero ekarriko izkizuek beste umatzen ekarriko zuzet, osea, baina, arrituta gatuko gineak ez zenbatiz dauden, egunero erabili dituzuelak zuek etxian, baina, zuen amai, zuen aitai, zuen umiai esateko, bueno, pila bat, segi. Otzeria, oso ondo, bai oso ondo balio du, otzeria. Resfriado, esateko, bai. Osa, keria, eria, euskeraz pila daudelakoak, Ezueria, hemen nafarreria, gorreria eta otzeria. Gehiago? Bueno, lehorreria baliteke, estreñimiento esateko. Idorreria erabiltzen dugu, idorreria, Baina lehor eta idor gauza bera da, idorreria, estreñimiento, oso ondo.
Ba, kakeria, alderantziz, bai, alderantziz, kakeria. Kakeria, bai, diarrazteko, bai. Ez da egongo igual oso santua ez da izango, bai, baino. Señori? Bueno, baliteke. Kakeria, bai. Bai, baina niko zabanukan donostiarra, eta oso euskaldun nona, baina pediatra zan, eta zekizkin hitz batzuk, bela konsultan jendiak inikasitakoak, obramentua, por ejemplo. Kaka, umian kaka, baina obratu, eta gero obramentua, orduan, galdetzen zion gurasuei, etortzen zion, amak etortzen niko lagundu diten nion konsultan. Eta, zer muzin du obramentua, nik horreneko aldia ditu nunean, zer muzin du obramentua umiak, zei da bero zaba, galdezka, obramentua, hori zakasotasun bate, baina, hor konsultan sortzen dira ez umetan, bestela, sortzen dira bota, gehiago. Eska, hasi, pila. Zeba, gaiztasunak, bestela, zer? Baina gaitzak lotuta, ez... Pues erotika, bali, ejemplo. Hori izkatu izuet gaixotasunak, baina, bueno. Bota, segi karkasik gabe, segi, a ber, zenbat. Bai, sintomak ez segi gaixotasunakin, ondo egita, venga, segi gaixotasunakin. Bai, bueno, zergatik gane ondo, minbizia, lehen osatiek ez duzan nahi, minbizia, bota. Hau teorian zan, egiteko amarren artian, eta gehi ateratzen dira, batek esaten duna, eta zan bizirik iran jokua, eta bizirik batekan deitu dio bizirik iran, ez dut jarri, eta bizirik iran da, azkenian zein, nik irabazi deria, nik imedokotena inok ez du esan, ez? Beste 5 minutu eta gero gauzatxo bat, ez dugu dela bezala ez dugu bukatuko, baina. Amorrua oso ondo? Umetako gaixotasunak, venga, txertatu iten dianak. Umetan. Umeai txertua, amorrua esan dugu. Ez dago, elgorria oso ondo, beste bat. Kukutxeztula jarri dugu, elgorria, venga. Tuberkulosiak ere baduka bere izena, ez gendun esan, oso itxusia da. Baina tuberkulosia mailegua da, atxekin. Segurazki kretikoa da, etika. Nik uste mailegua dala, hor jatzen du mailegurik erabilik gabe, baina, bueno, nik uste etika gaur egun ja Euskaldunak kendute inok ez du erabiliko mediku, katarruak baduzka gehiago, aipatu ditugu, emekin hasten dianak, marranta, ez da gaixotasuna exactamente ronkera gehiago, baina beste bat emekin hasten dana, ez? Beste bat, neske baten bazaren hemen, bazekin, mafrundia. Uste iparaldeko itzadala da resfriado, ez da marranta da gehiago ronkera, errastasuna bezala, baina mafrundia da resfriado gehiago, Gehiago ere badaude, baina bastante ondo. Bihotzekoa, goloa, ezueria, kenduta betiko minak, buruko minak egin kenduta, buruko minak ez da gaixotasuna, baina... Ondo. Pila bat. Ez dakit hemen eukiko dituten elkartuak. Oin irakuret esan gutu, ikusiko zu, Beida. Almorengoa, ez dugu esan, amorrua, hasta Nafarreria da, Baztanga, begilauzoa, katarata, begilauzoa, zautzen zen dute begilauzoa, ez? Beherakoa, birikeria, neumonia da, hori, burusoltasuna, ez da gaixotasuna, baina elgorria, ez dugu, gorria, eskabia, ez?
Tina, ez, tina. Ez zetakin, Ba, sarkontez eskabiei beste sarna, beste bada. Asteria da sarna, asteria. Goloa, bozio, harriak, kalkuluak, azizurriak, paperak, osondo, asteria, sarna, ezueria, iesa, ez da mailegua, euskera sortutako hitza da, berez, ostura, otzeria, idorreria, izurria, ez egokoritu, izurria, kukutxeztula, izurria peste. Beste munduak, bai, hori epidemia esateko, bai, legenarra, lupua, lupua, bai, lupus, eta gero antrax eta karbunkulo, eta mafrundia, katarro, minbizia, odoluzkiak, txantxarra, kariez, eta txurruna, asma, ez dut uste, bastante, txurruna. Ez dakit oso santua dan, baina bai, txurruna asma da, Bueno, eta hain bukatzeko, lehen gogunean ez gendun, biali nizuen bi aldiz, oain kontele biali nizuet, eta nahi nuen, orduan, hemen gelditzen dira, hau irakurriko ez dute, ez dugu denborarik emango, itotik ateratzen diala euskeraz. 5 minutu gehiago gelditzea bokazue, 5 minutu, gehiago. Orduan, itotik ateratzen diala, pito bat, orduan, jartzen ditut, beltzean euskal termen, nolabet esateko, hitz hauek guztiak, itotze, itolarri, ito behar, ito men, ito aldi, ito gune, itotasun, hitz santuak dira euskeraz. Ze esan nahi dute hor ja, bereizi behar ditugu hor ja betiko kontua. Itotik hau edenak atera dira, itotze. Eta horri euskal termen deitu genion ahogamiento. Itolarria, hori ja ez gendun sartu. Irutu zizeigun, baina itolarria itzulita dago euskaltzendiaren iztegian, apuro, ahogo, jadeo, angustia, sofoko grande. Ito beharra, euskaltermen asfixia. Ito men, euskaltermen ahogo. Ze diferentzi dago ahogamiento, ahogo, asfixia, hori zailagoa da. Eta baita informatikan, congestión de datos, ito aldia ez dago euskaltermen, no? Euskaltzendian ahogo, sofoko, apuro, kongoja, itogune, punto de estrangulamiento, cuello de botella, itotasun orduan. Ito bezalako erro bat hartzen baldin bezu euskeraz, eta atzizki egokiak edo gehitzen baldin badizkezu, sortu litezke egoera pila bat. Denak diferenteak dira, ez dakit. Hemen beste adibide bat. Beira, nola bereizi trastorno, perturbación, alteración, eta holakoak. Imposible. Lehenengo herrialdea da euskalterm. Gurea da, eta nik uste nahiko lan eman zigun, medikuntzan, zuzenbidean eta fisikan bereiztea zertzan trastorno, zertzan alterazion, batzuta medikuntzakoa, gero perturbazion zuzenbide zibila edo, baina azaldu kendu intzan, eta fisikan perturbazion atmosferika edo perturbazion orduan. Ikusi, pasatzen baldin bazea eluiarrea, izberak erabiltzen dira, baina beste gauzatzuk esateko, pasatzen baldin bazea eluiar iztegi enziklopedikoa da, azaldu, oso ondo esplikatzen du zer da, medikuntzan, azaldura, zelula, organo, aparatu edo sistema baten berezko ezaugarri, egoera edo funtzionamenduaren oizkanpoko aldaketa, baino begiratzen baldin bezu, da alterazion, da trastorno, gero nahasmendu, da perturbazion, alterazio da, orduan, euskeraz ez dago, nidaki dala, modurik egiteko, alterazioni esango diogu hau bakarrik, trastornori esango diogu hau bakarrik. Espainolez ere ez dagoen bezala, zebirak bali bezu trastorno erabiltzen da batzutan psikiatriko esateko, beste batzutan trastornos de las vías digestivas, urrengo batian esango du perturbazion de la vía urinaria, orduan, diala kontzeptu batzuk oso umore, eta gero, euskaltzendiaren hortan, hau ederak badaude, alterazio badago, baina musikal eta geologian, azaldatu da, hemen jartzen du, norbaiten kontra, azaldu, honek balioko duke, azaldaturik dagoenaren egoera, nahasmendua, baina azaldu, ez azaldura iparraldekoa da, gu urtetan ibili gehiago, azkotako kontatzen dut, urtetan ibili gehiago azaldurarekin, pentsatuz azaldura zala hitz santua iztegi batuan, eta derrepente esan ziguten ez, iparraldekoa zala, orduan, hartu eta eskerrak horiteko demora eman zigula. Ze, denak azaldura, eta gero esan ziguten azaldu zala. Nazdura, nahasmendu, badaude, baino sekula ez medikuntzako kontestu hortan, eta nahaztere bai, baina iztegi batuan ez dago trastornorik, ez dago trastornaturik, ez dago perturbatu, ez dago perturbaziorik, orduan,
nahi dezunean esan, ez está perturbado zentzu, ez oso teknikoan, erabili ezakezu asaldatua, baina nahi baldin badezu kontzeptu horiek unibokoak izatea, imposible. Bueno, hau, bota, galitu. Ez, baina iparaldekoa da. Asaldura iparaldekoa da. Honen kontzeptu normala asaldu da. Asaldu. Eta... Claro, noski. Tokatzen baldin bada, bai, hemen. Claro, eta guk urtetan erabili dugu, baina uste eukigendula suertea eta Euskaltzaindiak esan zigula garaiz, eta hemen asalduak eman genitula. Zurak guretzako izan zen, bueno, nik burua, dena asaldua, Hori, gizem unos gizes, Nikosia, ez, momentu txobatian, hau, trastorno psikiatrikoak hemen daude, F uste ziala, G bai, F bai, hau da. Eta beri bile ginen, noiz deitu trastorno, noiz deitu asaldu, noiz deitu... Bulkaden trastornoak, bai, asaldu, ezenek? Baina asaldu behar du, eta asaldu, ez asaldu, bueno, a ber, erabilezak ez du nahi dezuna, baina Euskaltzaindiari begiratzen badu, Euskaltzaindiak esaten du, asaldatu aditza badagola, asaldu dala izena, eta asaldurare bai izena, baina hemendik markatzen dizu ipar dala, eta horretik jatzen dizu, begiratu asaldua, eta asalduaren esplikazioak dira, izena. Asaldatzea, asaldaturik dagoenaren egoera. Zer da asaldatu egotea? Norbaiten edo zerbaiten barne baretasuna batean hautsi, está un poco trastornau, norbait bere honetik atera, hori dela eta zarata edo nazmendua, eta zerbaiten norbaiten kontra bai, Biblian filisteoak asaldatuta, ez dakizein ziotela, filisteoak, eta garai hartako jakizu zertzanua. Baina asaldura ez da izen santua asaldu da. Hori izan esateko. Bueno, gero gehatu zeigu beste ariketa bat, ere ingabe, humoria baldin badaukazu, hau ere egin, hau komplikatu xamarragoa da. Komplikatua zaizut, ez dalako bakarrik, dalako, pixkat, urrengoan, tokatzen dira eraikuntza sintomatikoak eta han ere egingo ditugu hori da. Enfermedad pulmonar, obstructiva, kronika, edo, no sé qué, por deficiencia, orduan, pixkat, sintaxiak inazten geha jolasian, nahi baldin badezu egin. Nik onartze ditut zuzenketak, osake, bota. Hau da gaiztasunen dagoen zailkapena, baina esplikatu nahi dizuet, hau, segi, hau, beste, ez dugu denborek emango irakurriko ez pena da, hau, kontatu nizuen, ez dizuet sekula kontatu espina bifidaren kontua? Espina bifida, ez? Minutuak gehiago, minutu bat. Lehen bizik ingo izuet, eta gero hau da, akronimoak. Bialin izkizuen, errepikatu daude, akronimoak, lenguatean ere bialin izkizuen. Orduan, akronimoa, eta Euskaltzaindiak oso ondo esplikatzen du, behingoagatik nahiko ondo esplikatzen du. Akronimoa, zer da? Euskaltzaindiaren hiztegiaren arabera, esapide baten hitzetako lehen letrez edo silabez osaturiko hitza da. Adibidez, COVID, radar eta arko hitzak akronimoak dira. Lehenengoak, coronavirus disease esan nahi du, bigarrenak esan nahi du radio detection and ranging, eta hirugarrenak arkoak esan nahi du arrasateko komunikabideak. Orduan, adibidez peloietako hitz bakoitzaren lehen letra bakarrik hartu izan balitz, COVID-en partez CD, baina CD eozer gauza da gaur egun, radarren partez RDR, eta arkoren partez AK. Orduan, hola hartuta identifikagarriagoak eta erresago esateko ere erresagoak dialako sortzen dira akronimoak. Euskaltzaindiaren hiztegiko definizioaren arabera, ulertu behar da akronimo guztiak siglak direla. Berdin zaigu guri, Hau da, akronimoa sigla mota bat besterik ez da. Euskaltzaindia oso puntiliosoa da. Dena dela, akronimo hitzaren esanahia eta adierak zedarritzea ez da erraza. 20. mendean sortutako hitz berri bada, bere akronimoak akros muturra eta onima izena dala, eta bueno, bale. Ez ditu adiera berak hizkuntza guztietan, baina frantsesa eta gaztelania bat datoz adiera batean. Akronimoa hitz moduan ahoska daitekeen sigla da. COVID, ahoska daiteke, COVID, radar, arko. Hau da, silabaka irakur badaiteke bie, Bizkaiko ikastolen elkartea, bie irakurtzen da, eta GKE gobernuzkanpoko erakundea. Gero esaten du, Benelux beste akronimo bada, Renfe akronimoa da,
Eta, orduan, elkar ere akronimoa da, elkar da Euskal Liburu eta Kanten argitaraldia, beti trampatxikiak egiten dira, Mufacek G dauka, ez dauka, Mutualidad General de Funcionarios Civiles, baina Mufacek G bator oso komplikatu aliztek, eta bueno, ondo dago, adibidez gaur futbolia hain ezaguna dan V Video Assistant Referee edo COVID akronimoa da, coronavirus, orduan. Atzean daude, hau denak nik indako itzulpenak, euskaltzen diaretzako, jala, osakidetzarentzako egindako elektrokardiografiko atlasa, lipidoen gida klinikoa, mielomanizko hitzaren protokolo klinikoa, ospitalerako egindakoa, traumatismo kranioenzefalikoen protokoloa, azalbiguretako sarkomen protokoloa, istripu biologikoak, linfoma folikularrak, hau denak dia itzulpenak egindakoak ospitalerako, eta gero, espainolez, hau denak espainolez bazeuden. Eta nik salun, espainolez flipi, ulertzen baldin badu, hori inglesa da, baina RC, remisión completa, itzultzen baldin badute, zergatik anezetik nik ingo gutxitze osoa edo berriz gaixotzea, ez nekin oso ondo zertzan RP, edo espainolez TPH ulertzen baldin badute, trasplante de progenitores hematopoietikos, nik eskubide guzia daukat, guraso hematopoietikoen transplantea baldin bada, nik asmatzen dut GHT. Edo SMD baldin bada sindrome mirodisplásiko, hau, por ejemplo, hortan da bilenak, igual ulertzen du lehenenguan, baina ez da bilenak ontan SMD zen diozu bati, eta ez dakiz, baina jakiteko hor daudela. Bueno, eta orduan, montu otxo baten, hauek, ez digu denborarik emango, baina, nahiago dut zuei material asko ematia, eta hau, bai nahi nuen, hau da beste Fernando Reyen, humoria bali badukazu, Fernando Reyen beste, eta hauskat Uzeiren kontra itia da, baina atzo hitz egin Uzeiko lagun batekin da, orduan, hau ere Fernando Reyek egin du, 30 eskutik blogean, eta hau 2024an oso berria da. Oso gogoan dut noiz ikasi nuen lankide batia dituta, arrainek ezurrak dituztela, esurrak, eta ez arantzak. Eta arantza esatea erdaratik heldu zaigun kalko oker bat dela. Gaztelaniak espina behitu horretarako. Bijoakio besarkada bat hainbeste erakutsi zalankidor ezakitzu ondo zein dan, naizla segurazki ez duen hau irakurriko, osasunez aski patxal baita bil orain. Berriki gogoratu nuen arkontatutako beste kalko bat, beste alderakoa, bioi grazia handia egiten ziguna. Bere semeari gaztelaniaz, hoy para comer tenemos pez. Aditu zion noiz bait. Mutikoak ez baitzekien euskeraz arraina erabiltzen badugu ere, gaztelaniaz izbikotea dugula, adiera zein den, pez edo peskado. Esan dezadan bidenabar, arraiki hitza bizirik, eta ikusi ez zer da, nik enekien, arrainki omen da, arraiki ez eta aurkitu, baina berak zaten du, baina arrainki omen da, carne de pescado. Zuek ere, hau ez dago euskaltzen diari nian. Bai, baina, nik erabiltzen ditut, bularkiaki oso atzizki potentea da, hori karnere o materiale esateko. Baina, arrainki, nik enekien, eta orduan karne de pescado, zuek etxian erabiltzen zute arraiki, oso ondo, bale. Bai, arraine gaine, orduan, euskaltzaindiak adierazten digu ezurra gauza badala, ornodunen ezurdura, eta arantza beste badala, ez landareena, eta bueno. Orduan, aurrera segitzen dut, esaten du. Kalko oker horri loturik, hotz, espina hitzarekin loturik, badago termino bat nire ustez modu desegokian zabaldu dena. Oso aspaldi hartu nintzen Uzeik, eta hemen lore batzuk baten dizkigu aurretik, hainbeste eta hainbeste aportazio honen artean, zer eginen genuen denok Uzeiren lan terminologikoaren laguntza izan ez bagenu, zer eginen genuke orain ere euskalter faltako balitzaigu, eta azkenik eskarak baten dizkiote, irrista txiki bat egin zuela medikuntzako terminoa finkatzerakoan. Barka diezadatela oker baldin baragota, ez da bine oker. Espina bifida esateko arantza bifidoa dago proposatua lau eta guzti. Eta hemen ikusiko dezute, abaxe dago, eta nik ez dut liatu nahi, baina garingo dugu. Nola ingo dugu, nola zan, horrela, eta hau. Eta oain, hemen iten baldin badegu horrela, hemen daukagu euskaltzaindia ez euskalterm, eta eskatzen baldin badete euskaltermen espina bifida, oaindikan, zoritxarrez, espina bifida hizkuntza. Venga, gaztelania, testua. Venga, testua, torria ionea. Venga. Espina, espina. Vale, gaztelania. Eta ingo dugu espina, espazio. Bifida. Espazio erik ez dioz jarri. Gara.
Espazioa hemen. Bale, espina bifida, eta hain, hori dauzkagu, ez? Orduan, ematen bat diogu bilatu. Venga. Ahi da, ez? Ahi du. Ahi beharko luke, ez? Nula ahi da, ikusten duzute bila? Ba, elkapena, medikuntza, ez importu. Nun? Eman? Ez. Bai. Nik ez dut, etxian, seko ez dut eskatzen, suposatzen da dena berdin zait. Bueno, bale. Ba, hautatu dena, bale, ba, jazta, hautatu dena, bale. A ber, igual arrazoi dezu, nik igual hautatu, psikologia ez, baina psikologia ez den nahi. Baina ez dago, hori du, garbitu hautapena, hautatu bera jungo naiz, a ber, medikuntzara jungo naiz. Baina bain junintza, espina bifida, eta nun medikuntza, ez, baina bilatu, bilatu. Bueno, berdin du. Kontua da, espina azaltzen dela arantza bifido, eta gaizki dago. Berak, Fernandok zaten duen bezala, espina bifida esateko arantza bifido dago prosotoa lauta guzti. Orduan, nik men egiten diet beti ongi merezitako autoritatea behitu zeik, baina kasu honetan insumizioa egitera usartu naiz, gaixotasun hori, larri hori aipatu beharra izan duenetan, ustez eta desegokia dela. Espina bifida, odi neuralaren akatz bada, dena dakigu zer da espina bifida, ez da, generazioan bikoiztu egiten da, eta horregatik, gaixotasunari espina bifida esaten zaio gaztelaniaz, eta espina bifida ingelesez, frantsesez eta gure inguruko hizkuntza gehienetan latinetik hartuta. Izan ere, espina hori ez da arantza, baizik eta bizkarrezurra da. Horregatik, espinazo, medula espinal, ez da espina de landaren arantza. Horregatik uste dut nik espina kasu honetan ere bizkarrezurra dela. Horri egiten dio referentzia eta horregatik bizkarrezur bifido esan beharko genuke. Zaten du, Euskal bilatu dula eta Wikipedian eta Eluiarrek ere gu bezala egiten dutela, baina beste 600 aldiz badagola bizkarrezur eta 384 aldizela bilia. Orduan nik esaten nuen, daitu inun uzen, hau, komentatu nien, aspaldita. Ez, ja ez omen du, euskaltzen dira, uzei galdu du ja pixka bat, ikusten zuen, ja ez du jartzen uzei, ibab jartzen du. Orduan, hoi ezin da protestatu, bai, egin kontaktu eta eskatu zuek, ja guk galduta daukagu, orduan inbehar da, ez dugu ingo, badiru diren kontaktu egin, eta galdetu, galderak egin, kontaktuak egin, eta galdetu. Inberko litzakela protesta esateko, gaizki dagoela, konturatu gehala gaizki dagoela, eta badala arrazoia, Fernandorek beste zeinek esan dula gaizki dagoela, eta ez aspaldi honetan ez dutela zuzenketarik egiten, da hori 2000 gaixotasunen iztegian ezin gendun, hor dago ginekologia iztegian, eta gaixotasunen iztegian, lau obosfitxa daude, 2014koak, 2000 ezakino izkoak, eta geroztik ez dala aldatzen. Bueno, orduan, bukatzeko, zuzenketa batzuk, ariketa batzuk daude egiteko. Urrengoan izango da, eraikuntza sintagmatikoak, da pixka bat músculo de la mano, músculo flexor de la mano, músculo flexor largo de la mano, músculo flexor largo de la mano derecha, oza, poliki laburretik, músculo, ejemplo da jarri dute, baina muskulotik hartu, eta, organización del no sé qué, organización del no sé qué, y, oza, poliki erro batetik nola june euskeraz, beti medikuntzako, albada medikuntzako adibideekin, Eta gero, bilatu ditut botikai buruzko eta olako testu batzuk, eta zuek interesa baleukazute zerbaiten, ni badaukat gidoi bat, baina iruditzen bazaizue zerbait, nire alderdi gramatikalak jabukatzen nahi dira, alderdi gramatikalak horiek zian ikusi genituen lexikoa, eta iruditzen bazaizue zerbait, nahi badezute zerbaiten, nire helburua da bukaerarako historia kliniko bat egitea zuekin. Osuetako bakoitzak, posible, fiktizioa noski, ez daukagu hemen gaixorik, eta baina hortarako poliki itzulpenak egiten jun behar dugu, nik ez zuek itzulpenak egiten jun, gero idazteko kapaziatela, baina txukun xamar egiteko, orduan hasiko gea urrenguan itzulpenak egiten, sistema nervioso, sistema digestibo, Wikipediako itzulpen txikiak, eta poliki jungo gea,
Urrengua, ekainean, gero oporrak, udarako oporrak, baina ekainean, ekainak 26 hori da. Eta hori izango da, hori esaten dizuet, eraikuntza sintomatikoak, botikak, eta beste ez dakit zer dan beste urrengo. Bueno, eskerrik asko.